Orain bai, ongi etorri, bigarren kafera, ahotsak berotuta, zuekin kafe hartzeko prest gaude. Gaur, apirilak 16 ahotsaren mundu eguna delako. Gure eguna da, ez bai ikara maiz isiltzan. Eta zertarako ospakizuna ukaldutuko duzue, ahotsaren garrantziaren kontzientzia sortzeko. Baita, ahots kordekin lotutako arazoak, ala nola afonia eta disfonia saiesteko izan berdiren zaintzak elkarbanatzeko. Ahotsa da gizakien arteko komunikazio baliabide garrantzitsuenetako bat. Horregatik, zaindu egin behar da, eta horrela, itzulezinak izan daitezken lesioak edo kalteak saiestu. Adibidez, ez hitz egin zarata oso handia dagoen lekuetan, likidu gariedan, edota ezerre zigarrilloak. All the cigarette starch I have never smoked, and all the letters that I have never said. Ahotsa zaintzaren garrantziaz asko dakite bertsolariek eta nik bat aipatu nahiko nuke. Gaurko egunez, 2000ko Nafarroko bertsolari txapelketan, Amets Arzaiusek txapelketa ontako bere lehen txapela jantzi zuelako. 2001, 2002, 2003an berriro jantzi zuen txapela Nafarroan eta 2013an Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia irabazi zuen. Iparraldeko Xilaba bertsolari txapelketa ere irabazia du. 2008, 10, bigarren urteetan. Ez dakit, non gordeko dituen hainbeste sari. Horren inguruan, bertsoaldi politak egin zituzten Fredi Paiak eta Ametsek, gai hau jarri zien Andoni Egainak. Fredik, hala adierazi zuen, etzela aurtengo Bizkaiko txapelketara joango, txapel batekin aski zuela bere ego asetzeko. Ametsek irakurri zituen deklarazioiek eta irribarre bat loratu zitzaion. Txapelketa eta bersolaritza ezote dira mundu bi, zenbakien imperio horrek batzuk jartzen zagaitu zuri. Zuk zure bidetik jarraitu Amets, eta ez jarri urduri. Zureak niri ez dit balio, ez eta nireak zuri. Eta orain Ametsek erantzuten dio. Baina badute erdibide bat, eskuinak eta ezkerrak. Ezkara izango asmatutako aitzaki hoien maizterrak. Orain ukatu nahi badituzu portadak eta posterrak. Zauden lekura iritsi zara, txapelketari eskerra. Txapelik ez, baina sari ugari jasotakoa da Janusari Kawatata, japoniar idazlea. 1978ko literaturako Nobel sariduna. Barkatu hori baino, ezina pasatzen utzi, ez duzu silaba bat bera asmatu. Ez zari inor konturatuko? Itxein, honek, zera merezi du, Zera merezi du, Goiuri. A ber, isilik egon bazinen, Erresa daba. Aizue. Zer? Ai, zer egiten? Berandu iritsi naiz gure repitera. Goiuri. Utziko dira, bale, berriz egingo dut. Jarri joz, bai, eske... Egeiz, fakzeaten. Azentua, baino, silaba bakar bate. Ez da egia. Osea, egin duzu, bakizu, batzutan, igual, mendian bazoaz eta estropoz egin eta egite duzu, txapa, korri pixkat eta ezer pase izan espaliz bezala jarraitu. Esan dut, a ber, da, Kawabata, eta esan dut Kawatata, ez da hain... Eta jasunari da, eta janusari esan duzu. Janusari esan duzu. Vale, utziko diaz eta berriz hasiko nahi. Bai. Vale. Bale, txoin, baino lotura jendeari gogorarazteko. Txapelketeta zari ginen, Amets Arzaiusekin da, txapelik ez, lotura. Baina sari ugari jasotakoa da Yasunari Kawabata, japoniar idazlea, 1978ko literaturako Nobel sariduna. Sari ura jaso zuen lehen japoniarra izan zen. Eta gaurko egunez zendu zen. 2 urte zituela umezurtz geratu zen Kawabata eta Aiton Amonekin hasi zen. Gerora Tokioko Unibertsitatean Shinshiko aldizkaria sortu zuen. Bere liburu nagusiak Izu no Odoriko, Izuko dantzaria,
Yukiguni, elurraren herria, eta Yamano Onto mendiaren orroa dira. Ibon Uribarrik Kawabataren loti ederrak itzuli zuen. Zondo izan ditugune, zenburu guztiak. Bueno, bale, umeak, bale, Bertsio ofizialaren arabera, Kawabatak bere buruaz beste egin zuen gasa arnastuz, baina bere senide lagun eta emazteak bere heriotza istripu bat izan zela argudiatu dute beti. Eta Japoniatik mugitu gabe gaurko egunez zendu zen Kaora Ishikawa, japoniar irakaslea, kausa-efektu diagramaren asmatzailea. Ara, gaurko egunez hiltzen Edward Lorenz, estatubatuar matematikari eta meteorologoa, tximeleta efektuaren kontzeptuaren asmatzailea. Hori ere kausa efektua da, ez da? Gutxi gora bera, tximeleta efektua kaosaren teoria azaltzeko erabili ohi den irudia da. Hasierako sistema kaotiko batean baldintza jakin batzuk izanik, haien aldaera txiki batek sistemaren bilakaera oso modu ezberdinean garatzea eragin lezake. Horrela, lehenbiziko aldaketa txikiak areagotze prozesu baten ondoren, epe ertain edo luzera aldaketa askoz handiago bat ekar lezake. No, Julen Goikoetxea, matematikaria. Sango nuke. Jarrai dezagun aurkikuntzekin gaurko egunez 1943an Albert Hofmann doktoreak LSD-aren edo LSD-aren eragin psikodelikoak aurkitu baitzituen. Kontzientziaren egoerak eraldatzen ditu, aluzinazioak sortuz. Ziur, traste bategan ikusi zuten lehen pertsonek ez egitela ikusten ari zirena egia zen ala aluzinazioa. Lotura ona, gaurko egunez jaio baitzen Wilbur Wright, estatu batuar hegazkin egile eta hegazkin pilotua. Bere anaia orbilekin batera hegazkinaren asmatzailetzat hartua. Ordutik, hegazkinak ikustera ohitu gara, baina mugarri asko egon dira urte hauetan guztietan. 1912an, gaurko egunez, Harriet Kinwi martxako kanala hegazkinez zeharkatu zen lehen emakumea bilakatu zen. Zirriborro bat, deskarte zikin bat, laboaren horrietan belainoan, galdutako hitzak, baina Queen Bike 59 minututan burutu zuen zeharkaldia eta lur hartu zuen kaletik 40 kilometrotara, hondartza batean. Hala ere, erabiden aldetik oihartzun gutxi lortu zuen bezperan RMS Titanic itsasontzi famatua ondoratu baitzen. Titanic barkatu ino, Titanic. Urte hartan bertan, uztailean Kinwick eskuatumeko hegaldi topaketa batean parte hartu zuen. Ekitaldiaren antolatzailea, William Willard, Kinwiren hegazkinera igo zen, erakustaldi bat egiteko. Baina 200 metroko altuera hartuta, ez ezaguna den arazo bat izan zuen hegazkinak eta 2 bidaiariak hil egin ziren. Emakume izugarria izan zen Harriet Kinbai, abiazio baimena lortu zuen lehenengo emakume izateaz gain, Hollywooderako 7 gidoi idatzi zituen. Tia, ez da makala, beraz aurrikus dezakegu zinema zitzei mar dugula orain, ez da? Bai? you got the cinema. Jarrai dezagun Hollywooden goiuri. Eta Hollywooden zer daude lotxagabe asko, eta hemen zer daukagu lotxagabe bat peto-petoa. Entzulea konturatu ezpada, gaur DJa pixka bat makaldabil. Nik egin dut barre, goiuriren japoniera ez da euskerarekin. Silaba berrasmatzi horrekin, baina nik ere gaurko sarrerako audioekin nahiko dantza badara mat bai. Karma. Baina bueno, Hollywood eta zari ginen eta Karmalon. Karma, lasai. Venga, seretasun pizkate, gaurko egunez jaiozena ez baita donolakoa. 1889an Charles Chaplin jaio zen ingles aktore, zuzendari, gidoigile eta ekoizlea. 20. mendeko lehen 3 hamarkadetan zinema mutuaren sorrera eta distirak markatu zuen kultura. Eta aktore eta zinemagile talentudunak agertu ziren. Horien artean Charles Chaplin Britaniarra izan zen txalotuena, 7. artearen historiako genio handienetako bat. Chaplinek aktore eta zinemagile gisa genero komikoaren idiosinkrasia ludiko hutsa gainditu zuen, kapitalismo basatiari, totalitarismoen gorakadari eta mundu modernoaren deshumanizazioari buruzko bere ikuspegi kritikoa publikoari helarazteko. Gai hoiek jorratzeagatik Amerikako estatu batuetan sorgin eiza pairatu zuen bere jatorriko herrialdera itzultzera behartzeraino. 1977an zendu zen Suitzan.
Zinema mutuaren izar handiena izan zen Chaplin, baina gu ez gara mutu geratuko. Hitz eta pitzariko gara datozen orduetan. Beraz, ea Goiuri, zein da gaurko menua? Maialen Teiabidek D'Angelo abeslariaren Budu diskoa hitz egingo digu. 2000 urtean kaleratu zuen lan hori eta ari horri tiraka Soulquarians kolektiboa ezagutuko dugu. Eta enara Barea Letona antropologoa etorriko da gurera, helduen euskalduntze alfabetatzea egian dokumentala egin du eta horretaz ariko gara. Eta Arkakusorekin escape roomak, ordaindutako oporrak eta Jaén izango ditugu izpide. Ea nola lotzen diren, Osagai interesgarriak behintzat. Horrela bai, efemerideak aipatuta, gaurko gonbidatuak aurkeztuta, ahotsak nahikoa berotuta, ospa dezagun ahotsa... Egon hilik. Bale. Ospa dezagun ahotsaren mundu eguna. Apirilak 16 ditu gaur eta asteartea da, entzule ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, Julen Goikoetxe Arbe oso jauna egunon. Baita zuei ere. Zuekin jaun Andreok, Goiuri ezei zarandi Anderea, egunon. Egunon. Eta hemen izketan ari zaizuena, jasunari kagua bata naiz, baina izan ninteke gaurkoan. Inigo Asensio Ilurbide, gaur bigarren kafeak, 7 eta 61 du, goizak 10 eta 17 minutu izango ditu 9 segundu barru, apirilak 16 ditu 9 gehituta eta 3rekin zatitu ezkero, 8 lortuko genituzke, eta 8 horiek zertarako, ez dakigu, baina tira, horrengo 2 orduetan hementxe zuekin ariko gara. Ez kara kagua bata, ez kara matematikariak, baina ahotsarekin lanean behintzat egunero diardugu eta gaur ere horrela xariko gara, zuekin kafe hartuz, ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete, naiz irratian. Kaixo dio Arkakuxok, egunon gaztiak indiokerrek, beraien artean agurtu dira, eta indiokerrek dio, bai, ikusi zaizue, katxondio elegantia daramazutela. Bai, eta zuri ere oihartzuarra zarela. Edo bertako kutsua daukazula, ez dakit indiokero oihartzuarra edo horeretarra, nongoa den? Berak erantzun dezala. Indioker? Bai. Ni ez bustiko, Uste dut horeretarra dela. Horeretarra dela. Bai. Baina oihartzunekin alako lotura badu, ez da gizin? Baina euskera horretakoa du gehiago. Ez da gibanik. Kaixo Arkakuso, ze Goiuri, feria eta brillerako ensaiatzen? Egia da zure dantza oso farala izan dela, bai? Baina, asmatu duzu bete-betean. Apirileko feriara zoaz? Ez. Eskerrik asko, Julen. Ez pentsatu, noiz? Aditza zaila zen, Ez baina pentsatu, zeia betetan gaude. Osea, joan zinen, joateko azara bihar. Une hauetan gertatzen ari da. Bueno, une hauetan jendea ajearekin egongo da, pentsatzen dut. Baina duela 2 egun hasi zen, eta Instagramen ari naiz argazkiak eta bideoak ikusten, eta inbidiak jota nago. Nik une hauetan, Sevillako El Realen egon nahi nuke, hori ezagutzen. Ez dakitelako nolakoa dan. Badakit aserretu egingo nintzala zaldien erabileraren gatik, zaldiek sufritu egiten dutelako, baina hori kenduta gustatuko litzaidake soinekoa janztea, gustatuko litzaidake rebujitoa probatzea, nahiko nuke dantza egin, nahiko nuke hori guztia, festa hori ezagutu, eta horregatik egin dut dantza. Bai, aserretuko zinak ez, oker ezpan naiz hilda. Bai, bat hilda, bai. Behor bat egunotan bertan, beraz, festa gutxi. Bueno. Baina, indiokerrek argitu digu, berez oihartzu garra, baina horretan bizitza osoa. Gira, Arkuko xok dio, nik esango nuke oihartzu garra dela, oker zabiltza Arkakuxo, eta mendi diote, Julenen orpegiak, ja. Bai. Julen,
Bakarra daukat handia, baina ez dakit ez arazo dagoen, ez? Aurpegiekin, Bihar kantatu ezin, gaur kantuan nauzu zara bezala. Maite duten tarteari helduko diogu goizero bezala, eta Julenek aurpegia asko edo gutxi, azala lodia edo fina, baina maite dut kontatu beharko digu. Bueno, bani maite dut ez batekin ator, duela egun batzuk, inigo hemen itzuliaren kontakizunean aritu ginenean, kontatu genuen, zuka kontatu zenuen nola, Maialen Txorraut, Pau Etxaniz eta Miren Lazkanok lortu zutela, Pariseko Joko Olimpikoetarako txartela, eta atzo, honetako laguna ere badugun Eukene Larartek, ez duela lortu, jakin genuen, Kanadan izan ditu bazken... Gure entzule eskirolzaleentzat aurreko hirurak piraguistak dira, urbizitan aritzen dira, eslalome modalitatean, Eukene Larrarte pistako ziklismoan. Hori da, eta Eukene asteburu honetan Kanadan izan du, sailkatzeko aukerei begira proba bat, azken aukera zuela uste dut, ez du lortu sailkatzea, eta bueno, alde batetik pena ematen dizu ez, sailkatzeko aukerekin zebilen kirolari bat sailkatu gabe geratzea, bueno, beste aldi bater horre ere egon egin behar da, horraino ere iritsi egin behar da, emango dio buelta hemendik animoak Eukeneri, eta ziklismo aipatu dugunez, atzo jakin genuen beste albistea, orain arte Euskadi taldeko ziklista izan den, Ibai Azurmendi Leitzarra ere, bihotzeko anomalia batzuk ero detektatu dizkiote, eta zoritxarrez, ziklismo profesionala utzi beharrean izango da, beraz, hemendik besarka da bana, Eukeneri eta Ibairi, eta animo, bihar ere argituko dut egunak. Alerta, paren las rotativas. Stop derrotatif. Egunon, goiuri gonbidapen bat egiten dizut. Nahi baduzu larun batean festa batea etortzeko feria batea. Hemen zaldiak ondo zaintzen ditugu, prestatu arropa eta etorri. Ara? Nekane altzela irena. Gonbidapena. Nekane, ze ordutan eta nun egon behar dut. Pres nago. Zuk esan eta ni azalduko naiz. Ara? Fentsa, irratiak zer lortzen duen. Hemen arkakusiok dio, maite dut larun batean Zeit Festen egoteko aukera izan nuela, konpainia ederrean eta maite dudan eta espaldi ikusi gabean nintzen pertsonekin elkartzeko aukera izatea. Bide batez, haze kontzertu txarrak. Zorioneko azu, bai? Lasai hemen inok, ez gaitu ezagutzen. Nik maite dut, uste dut Euskal Herrian eginen diskoen artean, haize konponketa eta haize emaitza onenetako izango duen diskoa dela Iker Laurobaren bakarkako ibilbideko lehenengo disko hau. Zeru tolesgarria diskoa, Fredi Pelaezek ekoitzi zuen musikari erraldoiekin, eta diskoaren ekoizpen osoa benetan aztertzeko modukoa da, estiloaren niretzat Euskal Herrian egin den ekoizpen referente horietako bat, baina haize hauek, wow. Zein da zure maite dut dago, Juri? Maite dut ez bat. Giroa ilun dago, euri tantak, aste artea da, eta bueno, gaur maite dut ez atokatzen da. Atzo lehendakari gaiek debatea izan zuten Diario Basko egunkariaren webgunean, okerrez banago, eta egon zen momentu bat, Zurine Rodriguezek isa sarean jarri zuena, eta da Pradalesek esaten duela, ados nago Andueza jaunarekin eta Alba anderearekin, ez? Bueno, esaten du, estoy de acuerdo con el señor Andueza y la señora Alba. Eta Alba Garziak, Sumarreko lehendakari gaiak esaten dio, me apellido García, señor Pradales García da nere abizena. Pradales jauna. Barkatu, errepikatu esaldi ordon, naiz konturatu eta, faltazen abizen Albarena. Estoy de acuerdo con el señor Andueza y la señora Alba. Dos. Eneko Andueza da. Eta Alba García da Alba. Eta Albak esaten dio, aizu, nere abizena García da Pradales jauna. Eta Eneko Anduezak eta Javier de Andresek, PSOEko eta PPko lehendakarik barre egiten dute. Eta Zurinen jarri zuen hori adibide gisa ez, emakumeoi politikan desberdin tratatzen zaigulako. Kasu honetan nik uste dut batzen direla, bata Alba emakumea dela eta besteak baino dezente gaztegoa dela. Ze uste dut 34 urte dituela Albak. Eta
Eta esan nahi nuena da, nire maite dutezarekin, gertatutako hori baino askoz nekagarriagoa iruditu zaidala Twitterren jendeak esan duena. Ze arazoa ez da Alba izena erabili izana, albataz hitz egiteko, ze Alba da bere izena, baina zuk aurretik esaten balin duzu Señor Andueza eta Señora Alba, hor abizena erabili behar duzu bientzat, edo esan Enekorekin eta Albarekin ados nago, ez Anduezarekin eta Albarekin, ze alderantziz ez da gertatzen. Ez du inork esaten ados nago Garziarekin eta Peiorekin. Ez, izango da ados nago Otxandianorekin eta Albarekin. Eta ez dut maite, benetan, sarean irakurri ditudan komentarioak, ze jendeak esan du, bai, gaixua Garzia anderea, salaketa jartzera joan beharko du, ez dakit nola etzen negarra egiten hasi, ez dakit nola etzen etxera joan, horrela sarkasmo puntu batekin, eta ridikulizatuz. Eta hori da gauzak ez ulertzea, edo hobesan da gauzak ulertu nahi ez izatea. Eta benetan penagarra iruditu zait, nekagarria, hau askotan gertatzen da, Sánchez eta Yolanda dira. Ez dira Pedro eta Yolanda, edo Sánchez eta Díaz, dira Sánchez eta Yolanda. Baziren Rajoy eta Soraya, ez ziren Mariano eta Soraya, ziren Rajoy eta Soraya, edo ez ziren Rajoy eta Sáez de Santa Maria. Eta orduan, hau beti gertatzen da, eta beti gertatzen da emakumeekiko. Ez da hemen mundua hankaz gora jartzeko moduko zerbait, ez dugu kartzelara bidaliko Pradales jauna hori esateagatik, ez dugu hori eskatzen, baina bueno, bada, errespetu faltaren eta patriarkatuaren adibide bat, eta jazta, isildu zaitezte. Bai, dudari gabe, isildu zaitezte. Eta gainera, uste dute, badagoela hor zerbait gehiago ez, eta da, nola saiatzen diren askotan, gero diskursoetan, esaten ez, feminismoa gure diskurso politikoetan, eta gure agendan dago, eta feminismoaren gaiak aintzat hartzen ditugu, eta ez dira konturatzen, oinarrizko gauzak ere zituztela betetzen, ez? Hor, badago, hori, igual mikromachismo baino gehiago ere bada, baina edozein kasutan machismoa da, baina gainera gero dago ez, aurpegi hori, esateko, ez, hau dena, barneratu dugu. Bai. Ez, egunotan ikusten dut Denis Itxaso kanpaina egiten, ez, eta berriz ere enegarren ez, etaren arma hori ateratzen, Diario Baskoko zuka aipatu duzun, Diario Basko egunkariaren debate horretan, Eneko Anduzak berriro atera zuen eta berriro eskatzen zuen azken 10 urtetan eskatu duten gauza bera, eta hor bueltak azebiltzan ez, horrekin kanpaina egiten, eta gogoan nuen, hau hain zuzen ere Denis Itxasok bertsiotu duen, eta 2013an nola tertulia politiko baten egokitu zitean Denis Itxasorekin plato bat elkarbanatzea Euskal Telebistan, eta ark esate zuen 15 mugimenduaren aldarrikapen guztiak dagoeneko alderdi politikoen agenda politikoetan zeudela, ez? Eta gogoan dut, pixkate, aurpegi arraro batzuk ikusi nituela platoan, estudioan, eta nik neuk azaldu behar izan niola, igual etzuela zer ulertu, ez, 15 mugimenduaren inguruan, baina egun hauetan ikusten dut kanpaina egiten, eta uste dut kanpaina egiten jarraitzen duela gauza asko ulertu gabe, eta, zuk diozun bezalaxe, ulertu gabeko gai gehiegi daude oraindik feminismoaren gaian. Ez uste dut feminismoa trastenditzen duen gai bat ere badela, ez, politika globalean, zuk espalin baduzu, zure arerio politiko bat aintzat hartzen, beste bat hartzen duzun maila berean haren generoaren ikuspegitik, ez. Nahiko, baina uste dut badagoela ere lotuta, ez, oso maila politiko eskasarekin, orokorrean. Osea, zu bazoaz debate batera, hori, da, mediokridadeare bai, ez? Machismoaz aparte, baina... Dago lotuta, ez duzula ikusten, sumar, edo kasu honetan Alba García Martín, benetako, nola da, benetan lehendakari izateko aukerak dituen pertsona bat bezala. Horren pentsatzen dut, Pradalesek ondo prestatuta edukiko duela zer erantzun Peio Otxandian hori, edo zer erantzun Eneko Anduezari, baina nola Alba García sumarrekoa den, eta inkasta guztiek dioten, ez, datu nahiko eskaxak aterako ditula sumarrek, edo nola, 34 edo 35 urteko emakume gazte baten, ez, hau benetan ez da nere aurkaria lehia honetan.
Eta orduan, prestatu, zertarako prestatuko nahi zain beste, ez? Hau ez dago lehiaren maila berean. Ez? Zaizu iruditzen hortik ere badagoela? Bai, arkakusok ere hori dio, ez hori da. Etzen Carmen Albaz hori da. Ari. Bai. Hori ikusten dia matxirulo gehienak goiuri dio Indiokerrek. Eta hortik pixkatera, txatak esan dit nire komentarioan moderadoreak rebisatzen ari diela. Zeratik izango da, matxirulo jarri duzuloko? Pentsatzen dut. Edo nazka jarri duzulako, nazka ere. Nazka ere, zen nazka. Nik ere maite dut ezadakart, eta badago neurri batean generoarekin lotuta, baina ez bakarrik horrekin. Atzo, gauza batzuk bukatu behar nituen, eta pentsatu nuen Tolosan dagoen jatetxe Asiar batera joan, eta bertan afaltzen nuen bitartean, eta batez ere janari ateratzen zuten bitartean, ordenagailuan lan batzuk aurreratzea, eta eta txenegoen, eta ondoko mailan bazegoen, guraso bikote bat, ez dakit, 45 urte ingurukoak, eta ez dakit, bien alaba zen, bietako baten alaba, ume bat zegoen euren zaintzan, 9 urte inguruko ume bat, neskato bat. Eta egia esan konversazioak nahiko narratxeak izaten ari ziren, eta nahiko ezeroso negoen entzuten nuenarekin, baina, etzen ordura arte larriegia, kutrea zen, maila eskasekoa, eta batez ere ume bat horre onda, eta baina, alako batean ez dio amak, edo tanakoak, emakume heldu horrek esaten neska honi, maitia, mugikorra hartu, eta etzan hemen zegu erretzera guaz. Eta geratu naiz, gabeko 10 eta 4 ziren, berandu xamar, hor batentzako. Begira, banku korridoritako bat dago bertan, eta orduan, han ertz batean, umea etzan da, mugikorra eskutan, lo hartzeko ere ziurrenik gogoarekin, eta arekin zeuden bildua, kanporatera ziren, erretzera. Esan nahiko harrituta eta lagun batzu idatzi nien, hau pasatzen ari da, eta ze miseria, ez dakit, eta olako batean sartu dira eta gainera hau dena areagotu dute. Olako batean tipoak, eta berriro diot, ez dakit, ume horren aita zen, ume horren amaren bikotea, edo zeletxe zen, ez dio esan umeari, con paciencia y saliva, el elefante se la metió a la hormiga. Eta antxe ondoan, geratu nintzen begira, pentsatu non, ez sartu, zerbait esan bar diezu, ze esango diezu, zein zarazu dogma egiteko, ume batekin egin behar den hezkuntzarekin, baina era berean, asunto soziales ideitzeko moduko ere iruditzen zait, ze zaintza mota daukon me horrek, eta hor geratu nintzen hausnartzen, ez? Gero, gizartean ere hor da jende asko, ez, bere haurtzaro sendatu gabea konpondu nahian, tenok gabiltza, ez, gure haurtzaro sendatu gabea konpondu nahian, horren zauri hoien ondorio ere bagara, baina iruditzen zait batzuengan sortzen diren zauriak ez dituela urte askotako edo bizitza osoko terapiak ere konponduko. Eta hor pixate kateatuta geratu nintzen, eta pixata faria izorratu zidan. Hori dan ere maite dut eza. Enago ni dogma egiteko, baina uste dute badaudela minimo batzuk, nun aurrek eskubide batzuk badituzten, eta iruditzea atzo eskubide horietako asko gorratuta zeuela, eta ziurrenik egunero gertatzen dela gure inguruan. Hori nire maite dut eza. Quiero que se acabe. Y eres tanto que no cabes, que no cabes. Y eres tanto que no cabes. Yo no quiero que se acabe. Goizeko 10:34 minutu, gaurko saioa nolabait martxan jartzeko moduan ere bagara, eta gure gaurko lehen gonbidatu ere segituan aurkezteko dizuegu. Hementxe zarete, naiz irratian, bigarren kafean, ez dakit txatean maite dut ikutzi dugun pendiente, uste dut ez, denak ere aipatu ditugula, beraz, guztiak agurtuta, bagoaz.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Inguru baten bilakaera behatzeko ikuspuntu ezberdinetan jarri daiteke fokoa. Ikuspuntu horrek balizko bilakaera horren alor batzuk azaleratuko ditu, agian beste ikuspuntu batzuetatik ateratako informazioarekin bateragarri direnak ikuspuntu oso bat osatze aldera. Enara Barea Letona antropologo donostiarrak euskararen eta alfabetatzearen ikuspuntutik egindu egia auzoaren azken 60 urteko argazkia. Ikerketan bildutakoa dokumental batean ere bildu du helduen euskalduntze alfabetatzea egian izenburupean. Duela aste batzuk estreinatu zuten eta egitasmoa hobeto ezagutze aldera, Enara Barea Letona bera gonbidatu dugu bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri Enara. Kaixo. Zer moduz gara, hurbildu lasai mikrofonora, Ondo. Bueno, Enara, esan dugu, zerbaiten bilakaera behatzeko ikuspuntu ezberdinak egon daitezkeela, esan genezake, aipatu dugun moduan, zuk egia auzoaren azken 60 urteen erretratu moduko zerbait egin duzula? Bai, esan daiteke. Eta esan dugu ikuspuntu ezberdinak ere badaudela, zerbait behatzerako orduan, zuk zertan oinarritu zara ikerketa lan hau egiterakoan? Ikasi nuen antropologia. Antropologiatik ikertu dut, auzoaren bilakaera euskalduntze eta alfabetatze prozesuan oinarrituz. 60. hamarkadatik gaur egunera arte. Eta ikerketa guztietan egongo da ez, abia puntu bat edo egon ezin bat edo barruan zerbait sortzen zaizuna, hau ikertu behar dut. Nondik sortu zitzaizun ikerketa hau egiteko ideia edo aukera edo? Esan dedan bezala antropologia ikasi dut eta 3. mailan praktika batzuk egin behar ditugu. Orduan gordegia aukeratu nuen praktika hauek burutzeko. Eta bertan egin nuen hasierako lana izan zen euskalduntze eta alfabetatze prozesua ikertu baino 2 saliako borrokan oinarrituz. Eta praktika bukatzean gordegiak dokumentalago egiteko aukera eman zidan eta trantsizioekaren bitartez burutu nuen. Aipatu dugu, dokumental batean jasota dagoela guztia, dokumentala ze geroago ere hitz egingo dugu, baina joan gaitezen historian atzera eginda, 60 urte atzera egin, eta duela 60 urte, Enara, nolakoa zen egia auzoa? Hasiera batean egia auzoa baserri auzo bat zen, eta bertan nagusiki euskaraz hitz egiten zen, baina industrializazioa iritsi zen, eta orduan horrekin aldaketa urbanistiko batzuk eman ziren, eta aldaketa urbanistiko hauekin aldaketa sozialak ere. Orduan baserri auzoa izatetik hirira pasa zen, industria, enpresa edo fabrika asko jarri ziren egian, eta orduan migrazio fluxu handia jaso zuen egiak. Eta, daukagun irudia da, egia auzo euskalduna izatetik pasazela izatea auzo erdaldun bat edo. Aipatu dugu, denboran atzera egin da, 19. mendera ere jodezak eguzuk aipatzen duzun baserri auzo horretara, egia auzoa nolabait ezagutzen duenak edo gaur egungo egia ezagutzen duenak 19. mendeko hori nola imaginatu behar du, non zegoen, orain zabalduta dago, edatuta dago, baina non zegoen egia auzo kasko hori? Donostiako periferian zegoen, Arresitatik kanpo, eta hartzen zuen Urumea ibaitik, ia Intxaurrondoraino, baina, ezen gaur egungo egia ziren baserri batzuk, 50 inguru, batzutan izan ziren gehiago bestetan gutxiago, baina hori egiatik zabalduta zeuden. Eta bertan, pentsatzen dut, jarduera nagusia, baserritar bizitza izango zela, ezta? Auzoan bertan. Bai, nekazaritza eta beltzaintza. Eta industrializazioa, aipatu duzu hor beste mugarri edo, esan genezake mugarri garrantzitsu modura, aldaketa urbanistikoa aipatu duzu alde batetik, hor itxuraz behintzat esan genezake fisikoki hor aldatu zen auzoa? Bai, gutxinaka juntzen aldatzen, hasiera batean abidez egen baztaneko auzoa bezala ezagutzen zena, eta gero aurrerago egin ziren beste, gaur egun ezagutzen ditugun edifizio guztiak egin ziren industrializazioan edo frankismoan.
Eta horrek esan duzun moduan industrializazioak hainbat lantik ekarri zituen berarekin, aldaketa urbanistikoa aipatu dugu, eta gero beste aldaketa sozialera bai, jende asko etorri zen auzora, eta pentsatzen du leku askotatik etorritako jendea izango zela. Bai, Euskal Herritik eta Espainiar estatutik etorritako jendea. Eta une hartan, euskara nolabait ere, galbidean jarri edo euskararentzat hori etzen mesedegarria izan, zer gertatu zen euskararekin duela 60 urte, egian? A ber, azken fina etorri zen migrazio fluxu handi iritsi zen egiara, gehienak Espainiar estatutik etorri ziren, orduan euskara galitu zen euskara zekitenen artean erabiltzen zen, eta gero ja etorri zen frankismoak euskara debekatu zuen, eta azkenean familia batzuk mantendu zuten euskara, eta beste batzuk ez, beldurragatik edo, eta horregatik jun zen euskara galtzen. Bai, euskara ikasteko gogoa genitun eta jazta. Talde bat bazegoen hor, Auzoan revoluzionarioa zirena. Bazegoen giro bat, ja oraindikan frankismoa bukatutan digutxika edo lehenagotik, ja gazteak eta euskara ikasi nahi genuenak gau eskolotera hurbiltzen ginen. Esforzo handia eskatzen zuen lana egin ondoren jutea, baina ekak lortzen zuen hori. Momentu hortan, bilasalia zegoen, utza. Auzo antolatu zen horren inguruan eta eskatu zuen hori auzoaren izatea. Elkartzen ginen kopuru handi bat antolatzeko. Hainbat ikasle udara partean baserrietara bilatzen. Hilabeteko junda, bost pasazintunak bai, eta denetiken pixka bat. Hausartzen gaizki egiten dezulako, area junda jabe hartua zaudet. Parrandazko ere indego? Hori ateako da denbora guztuna. Hor, enara, uste dut badaudela ez, ari zaretela aztertzen, bi errealitate bat gaur egun euskalduntze prozesu hori, azken urteetan ez, eman den berreskurapena, eta bestetik zergatik galdu zen ura ez. Eta hor ere, ari zara ipatzen, faktore bat baino gehiago dira, eta faktoriek elkar elikatu edo elkar komplexuago egiten dute guztia ez. Nolabait, baserria irudikatu baldin badugu gure hizkuntzaren gotorleku bezala, eta ziurrenik frankismo garaiko debeku horietan, baserriak heldu baldin bazion hizkuntzari, hemen hori eretzegoen industrializazioak ja hori nolabait eraldatu zuelako, ez? Eta bata bestearen katean kokatuta edo sortzen den desagerpen bat ere bada, ez? Hor, ez dakit, multifaktoriala edo, baina ziurrenik beste modu batera gertatuta, ondorioak ere diferenteak izango lituzkena, ez? Maybe. Hor, bestalde, aztertu duzu inoiz, ez dakit, jatorriarekin lotutako eraginak ere kasu honetan aipatu duzu, Euskal Herritako lekutatik etorri zen migrazioa egontzela, baita Espainiatik ere, hor, bi eredu honetan aldaketa bazegoen, Euskal Herriko beste leku batutatik iritsitakoek ere parte hartu zuten erdalduntze prozesu horretan, edo hor aldean nabari da? Nik uste kasu, bakoitzak ezakit, batzuk heldu zioten euskerari, beste batzuk ez, euskeraz ezekitenek ere azkenean auzoko komunitatean sartzeko nahi horretan edo euskeraz ikasi zuten, eta beste batzuek ez. Horren ara, ikusi dugu, orain entzulek entzun berri dutena eta streaming bidez jarraitzen gaituztenek ikusi dutena, helduen euskalduntze alfabetatzea egian izenburupen egin duzun dokumentalaren trailerra izan da, entzun dugu, hor, gero bilasali eta aipatuko ditugu, baina frankismoaren ondorioz eta hor beldurraren ondorioz euskera bakasik galtzear edo oso erabilera bajuarekin zegoen egian, baina hor une batean egoerari buelta ematen hasten da. Noiz da une hori eta nola mugitzen da auzoa? Frankismoaren azkeneko urteetan jabazegon euskera aurrera eramateko nahi hori, igual bai politikatik eta baita norbanakoaren identitatetik sortzen zena, eta orduan hasi ziren biltzen auzotar batzuk. Hasiera batean frankismoan bazauden modu klandestinoan edo ilegalki zauden euskal eskolak edo gau eskolak, baina gero ja hori nekartze eta astapen bezala, eta gero ja frankismoa bukatzean gau eskolak sortzen dira, adibidez Maria Reina ikastetxean sortzen da gau eskola bat, eta gero ja euskaltegia
eta bar. Eta horre ipatu dugun bezala, mugarri edo zerbait garrantzitsua da, simbolismo handia du Bilasalia espazioa. Konta iguzu zertzen Bilasalia espazioa eta zertan bihurtu zen gero? Vale, Bilasalia hasiera batean farmazia laborategi bat zen, baino guztiz abandonatua zegoen. Gero gizarte segurantzaren eskuetara pasa zen, baino abandonatua jarraitzen zuen, eta egiak momentu hortan biztanleria asko zuen, eta behar batzu zuen adibidez ambulategia, jubilatu etxea, kulturetxea, haurtzaindegia eta bar. Eta hasiera batean ezen izan ere, Bilasaliako borroka ezen hasi euskaltegi bat jartzeko nahiarekin, behar horiek kubritzeko nahiarekin hasi zen. Eta, hasiera batean auzotarrek okupatu zuten, bota egin zituzten, azkenean gizarte segurantzak enkantean jarri zuen, eta exigitu zioten udaletxeari edifizio hori erosteko, eta manifestazio batzuk eginda eta lortu zuten, eta azkenean Bilasalia auzotarretzat izan zen, eta hasiera batean jarri zuten haurtzaindegi bat, eta gero ja euskaltegia. Hasieran aipatu duzu gau eskolak bazirela, frankismoaren azken urteetan, nolabait ere modu klandestinoan edo zebiltzanak, gerora, behin frankismoaren osteko lehendabiziko urte horietan indar hartu zutena, esan daiteke, ez dakitzuko beto azalduko diguzu, Bilasalia izan zela benetan euskararen berreskuratze prozesu hori bultzada handien amantziona, edo lehenagotik bazetoren zerbait indartu zuen Bilasaliak? Nik uste lehenagotik zetorren zerbait indartu zuela. Egia da ere, gau eskoletan gau ez ematen ziren klaseak, orduan azkenean egia langile auzo bat zen, eta jendeak lan egin ondoren juten zen gau eskolara. Orduan igual bai jende gutxiago juten zela. Eta gero ja konturatu zirenean egunez ere eman zitezkela klaseak, jende gehi juten zen, eta azkenean Bilasaliako euskaltegira juten ziren adinez berdinetako jendea, langileak, ikasleak, etxeko andreak, gurasoak, eta orduan bai izan daiteke igual indartu zula lehenagotik zetorren zerbait. Dokumentala ikusteko aukera izan dugu, YouTubeen ikusgai dago, jende askorekin hitz egin duzu dokumental hori prestatzeko, ez dakit, alde batetik badaude eskola horietan klaseak hartu zituztenak, klaseak ematen aritu zirenak, ez dakit, jendearekin hitz egin da, zuri ze sentsazio, ze ondorio nagusia ateratzen dituzu, hau da, historia bat zegoen, datuak bazen nituenez, halako urtetan hau gertatu zen, baina datuek ematen ez duten zer eman dizu jendearekin hitz egiteak. Elkarrezketek eman diatena izan da beste ikuspuntu bat, ze datuak banitun, esan dezun bezala, baino adibidez harritu nauen zerbait izan da, irakasleek ez dutela segururik, ez dutela asko kobratzen ere ez, gainera dokumentaren zati batean esaten du irakasle batek, kobratzen genuen, no ez genuen kobratzen, beraiek egiten zuten nahi hori zeukatelako eta behar hori zeukatelako euskera erakusteko edo euskera ikasteko ikasleen aldetik ere pasatzen zuten eguna lanean edo beste zerbait egin beharrean juten ziren euskaltegira euskara ikastea eta horrek harritu ninduen, bai. Eta gero, hainbat irakaslek eta ikaslek ere esaten duten hori ez, euskara ikastearen aitzakian elkartzen ginen, baina askoz gehiago izan zela, sozialki elkartu zutela mugimendu moduko bat ere izan zela, ez? Ze iritzi jaso dituzu zentzu horretan? Bai, nik uste jendeak ere hartzen zula egiako komunitatean sartzeko edo egiako norberak bere identitatea sortzeko ere. Eta azkenean bazoan jendea kanpotik zetorrena eta hemengo kulturan sartzeko, hemengo kulturarekin identitatea sortzeko juten zena euskaltegira. Egian pentsatzen dut, egian biziden jendeak eta historia ezagutuko duela, nik pertsonalki ez nuen prozesu guztionen berri, ez dakit zentzu horretan, egiatik kanpo jendea harritu du historia, edo historia ezaguna zen prozesu honen kontua, edo auzoan gehiago zen kanpoan baino? Nik uste ere auzoko gazten artean ez zela ezaguna, nik de hecho ere ez, banekin euskalontze prozesua eman zela, baino enekin ezer gehiago ere ez. Eta nik uste helduen artean bai izan dela, azkenan beraiek bizi izan duten prozesu bat izan delako, bai izan dela garrantzitsua, baina gazteen artean nik uste ez zela ezaguna ere ez.
Dokumentala egiteko ez dakiten kargua edo, aipatu duzu praktikak ordegian egin zenituela, beraien bidez izan zen dokumentala egiteko proposamena, edo beraiek ikerketa egiten ari zinenean pentsatu zenuten dokumentala egin zitekela, nola izan da dokumentala egitearen prozesua? Praktika bukatu nitunean hori gelditu nintzen gordegiakoekin, eta esan zidaten ideia bat zukatela, dokumental bat egiteko ideia, eta holaxe, onartu nun, eta trantsizioeka eskatu nun, eta horrela. Zer izan da zure lehendabiziko ikusentzuteko ekoizpena? Bai. Eta? Erreza alda dokumental bat egitea edo horrelako zinta edo pelikula bat egiteak zenbaterenako lana eskatzen du? Ikasi danez antropologia eta ez dakidanez bideoak eta editatzen zaila izan da bai. Niretzako pertsonalki zaila izan da, baina gutxinaka hartzen zoaz programa edo eta jazta. Esan dugu duela aste batzuk egintzen dutela aurkezpenaren aipatu duzu, auzoko gaztek, ez zutela kaso prozesu honen informazio edo gehiagirik, ari dira auzoko gazteak dokumentala ikusten? Bai, eta ze esan dizute? Jendeak ze iritzi eman dizkizu? Inguruko gazteak hori ezakitela ere hori gertatu zenik, ezakitela hasiera batean igual ere euskalontza prozesua eman zenik, o euskaltegirik egon zenik. Dokumentala eginda dago, jada ikusgai dago, aurkeztu duzu, izango du dokumentalak batetik bestera biltzeko asmorik baduzu, dokumentala aurkezten edo hortxe, sarean ikusgai dago eta bere hortan geratuko da? Hortxe, sarean dago eta jazta. Eta enara bareak badu, ikerketa lerro honetatik edo egiaren alfabetatze eta euskalduntze prozesuaren bide horretatik ikerketa gehiago egiten jarraitzeko asmoa edo beste zerbait hiltzeko ideiarik edo bai? Badaukat asmoa jarraitzeko. Berdinarekin jarraitzeko, baina gustatuko litzaidak ere beste nunbaiten sartzeare. Gaiak oraindik baditu heldulekuak? Bai. Hori horrela utzita, akaso, gaurko zagurtu, eta aurrerago beste ikerketa lerroren baten bueltan edo, gonbidatzea izango dugu onena. Enara Barea Letona, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta aurrerago izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko. Indaberen noiz arteari gara entzuten, bigarren kafean zarete naiz irratian eta segituan aurrera egingo dugu zuekin hainbat gaietan murgitu behar dugu, Maialen Tellabidek ere gurera etorri behar du, Arkakusok hainbat gai xeleber xamar ere badakartza gurekin elkar banatzeko, beraz, gera zaitezte hemen, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. No
Pásame los perfumes de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco, deja de poner impedimento. Abesti honek Lisistrata izena du, Gata Katanaren abesti bada. Eta bigarren kafean askotan entzuten dugu, bat, kanta asko gustatzen zaigulako, baina bi kontatzen duena ere asko maite dugulako, aipatzen ditu, erreferente feminista ugari, Rosa Luxemburgotik Silvia Federici daino, baina gaurkoan izenburuari erreparatu nahi diot. Izenburua Lisistrata baita, eta zer da Lisistrata kontatu genizuen behin, baino Lisistrata da Aristofanesen liburu bat, antzinako Greziako liburu bat, eta bertan kontatzen da nola Greziako emakumeek gerraz nazkatuta ezin zutenean gehiago gerrarekin, eta euren senarrak eta semeak eta nahiak eta aitak gerrara joaten zirenean, galdu egiten zituztelako, erabaki zuten gatazka amaitzeko sexu greba egin bertzutela. Ez zutela harremanik edukiko. Eta ea horrela gatazka amaitzen zen. Gerora historian zehar horrelako greba gehiago egon dira. Eta orain, momentu honetan, hori egiten ari dira Hego Korean. Alimentando el tópico con discriminación positiva que es mentira, no es ninguna solución. Yo hago lo que quiero bajo el niño, no andes sola, mujer en toda regla, poetiza con mayúsculas. Eta mugimenduak ez du Lisistrata izana, mugimenduak gaur-gaurkoz 4B izena du, orain esplikatuko dizuet zergatik 4B, baina testuinguru pixka bat. 2018an ere intzen mugimendu honen hazia. Izan ere Hego Korean munduko beste herrialde gehienetan bezala, feminizidioak, hilketa matxistak, indarkeria sexista, eguneroko jakiak dira. Egunero gertatzen dira Hego Korean horrelakoak, baina tamalez ez dituzte, gero ondorioak ekartzen, hau da, gizonezko horiek, erasotzaileek, ez dute, gero kartzela zigorrik jasotzen. Eta urtetik urtera okerrera doa gauza. Azken urteetan kamara ugari, espioitza kamara ugari jarri dituzte emakumeen aldageletan, emakumeen etxeetan, arazo handia daukate indarkeria matxistarekin Hego Korean. Baina esan bezala, erasotzaileak ez dituzte kartzelara eramaten. Eta horretara, ohituta zauden emakume Hego Korearrak, baina zer gertatu zen 2018an? Emakume batek, arte eskola batean, unibertsitatean, argazki bat atera ziola, biluzik zegoen gizonezko modelo bati, badakizue hori pelikuletan askotan ikusi dugu, ezta? Modeloak gizonezkoak etortzen direla, biluzten direla, eta arte ederrak ikasten ari diren ikaslek marraztu egin behar dutela gizonezko hori. Emakume batek argazki bat atera zion gizon biluzi bati, eta kartzelara bidali zuten. Hau da, gizonezkoak ez dituzte kartzelara bidaltzen bortxaketaren gatik, hilketa matxisten gatik, edo mehatxuzko pornoaren gatik, baina emakume hau argazki bat ateratzeagatik kartzelara bidali zuten. Eta orduan sortu zen horrelako mugimendu bat, eztanda egin zuen mugimendu feministak Hego Korean. Eta elkartzen hasi ziren Seulen eta bestelako hiri handietan, benetan lotxagarria delako nola gizonezkoek egiten dutenean ez zen ezer gertatzen eta egunero gertatzen da, eta behin emakume batek egiten duenean kartzelara bidaltzen duten. Eta orduan sortu zen gaur egun 4B bezala ezagutzen dena. Eta zer da 4B? 4B da bijon, bisexeu, bitxulsan eta binae. Bik korearrez ez, esan nahi du. Eta orduan, bijon da ezkontza heterosexualik ez. Bisexeu da gizonezkoekin sexurik ez. Bitxulsan da umerik ez, ordunaldirik ez. Eta binae da gizonezkoekin zitarik ez. Eta horretan ari dira Hego Koreako feministak. 4B mugimendu horretan nazkatuta daudelako eta borroka feminista bezala topatu dutelako hemen beraien indargunea. Eta orduan ezkontzan kopurua zeharo murriztu da, aurren jaiotzen kopurua zeharo murriztu da, momentu honetan munduko jaiotza tasa baxuena du Hego Koreak. Emakumeek ez dutelako jada gizonezkoekin ezkondu nahi, ez dituzelako jada gizonezkoekin umeak nahi, ez dituzelako mutilagunik nahi,
nazkatuta daudelako, eta ikusi barko dugu ze ondorio dakarren honek, ze esan bezala, bilakatu da munduko jaiotze tasa baxurik duen herrialdean, eta horrela jarraituko du, ze emakumeak protesta masibo hauek, ze masiboak dira gainera, egiten ari dira, patriarkatoren aurka. Jarraitu beharko dugu, laube mugimendu hau gertutik, ze benetan gai interesgarria da, eta batez ere interesgarri izango da ikustea exigitzen dituzten ondorio horiek gertatzen diren, eta eraldaketa hori ematen den. Koreako gizartean, baina, beste leku askotan ere beharko litzatekena akaso. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta goizeko 11 eta minutu bat ditugula, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, oinatze Aizpuru egunon. Egunon Inigo, egunon entzule guztiak, bai, oraintxe bertan Lakuako gobernua elkartuta dago, asteroko gobernu kontseiluan, eta bertan dekretu bidez neurri bat onartuko du. Zehazki, indarkeria matxista erabiliz gizonek hil dituzten emakumeen seme alabei urtean 5.000 euro baino gehiago emango dizkiet dekretu bidez Jaurlaritzak 18 urte bete artean. Gainera atzerako eragina izango du eta 10.000 euroko diru laguntza bat ere jasoko dute. Jaurlaritza gehitu duenez, diru laguntza hori zenbait kasutan 18 urtera arte izanagatik ere 25 urtera artean luzatu ahalko da, ikasketa arautuak egiten ari baldin badira edo gutxienez 133ko desgaitasun edo menpekotasun maila baldin badute. Gainera, diru laguntza jasotzeko baldintza da 18 urte baino gutxiago izatea haien ama hil dutenean eta 21 urte baino gutxiago izatea laguntza eskatu dutenean. Ara Bizkaia eta Gipuzkoan erroldatuta egotea eta bizitzea ere baldintza ezinbestekoa izango da. Dekretu bidez onartuko da eta indarrean jarri bezain pronto eskatu ahal izango dituzte laguntzak aipatu lagunek Jaurlaritzako herritarren arreta zerbitzuaren bitartez. Gainera, dekretua martxan jarriko dutenetik, atzerako eragina izango duten 10.000 euroko diru laguntza jasoko dute, indarkeria matxistaren bidez ama hil dieten seme-alabek. Diru laguntza jaso ahal izateko biktimek adingabeak izan beharko zuten haien ama hil zutenean eta 2003ko urtarrilaren batetik aurrera gertatua behar du hilketak. Beraz, diru laguntza edo neurri berria indarkeria matxistaren biktima izan diren seme-alabentzat. Nafarroako epaitegian berriz gaurkoan albiste izango da ziurrenik, Lizarran 2020an 2 haurren heriotza eragin zuen autobus istripuko epaiketan egun klabea izango da. 5 eta 8 urteko 2 anai arreba zuhurtziegabekeriaz hiltzea auziperatuta autobus gidaria gaur akusatuen eserlekuan dagoelako. Berak deklaratuko du 2 hilketa delitu leporatzen dizkio fiskaltzak 3 urteko eta 9 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen du. 36 urteko hiruindar honek galgarik ez zuela oihukatu zuen istripuaren unean, dena den gerora eragindako polizia ikerketak ez dute egiaztatu tankerako edo galgaren matxurarik zegoenik. Fiskaltzak dio gidaria arinegi azkarregi zijoala istripua izan zen lekuan, Carlos Zazpigarrena kalean ibilgailuaren kontrola galdu zuela eta autobusa gelditzeko galgak ez zirela modu egokian erabili. Hala, 2 anaia hil zituen edo hil ziren ondoren 3 esan bezala 5 eta 8 urte bitarteko 2 anaia eta gaur honen inguruko epaiketa hastear da, ziur eragingo duela ikusmin haundia gaiak. Azken aipamen bat, kasu honetan nazioartetik, Kopenhagen sute haundia dagoelako momentu honetan bertan burtsako erekin historikoa kiskaltzen ari da 1640 urteko erekina turista asko erakartzen dituena, erabat kiskaltzen ari da eta goiko kapitela ere eraitsi du suak oraindik ez da zabaldu edo sua zerk eragin duen oraindik ez dute argitu, baina hori da irudiak iristen ari zaizkiguna sare sozialetatik batez ere. Hauxe beraz kontatzeko genuena, bigarren kafeako lagunok. Eskerrik asko Oñatze Aizpuru, eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen Naiz irratian, bien bitartean, kafea hartzen jarraituko dugu, ondo baderitzozue, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Let me tell you about this girl, maybe I should. I met her in Philly, and her name was Brown Sugar. See, we be making love constantly, that's why my eyes are a shade blood burgundy. The way that we kiss isn't like any other way that I be kissing when I'm kissing. Maialen Tellabide, egunon. Mikrofona erikiko dizut. Hore, bai. Egunon, Arkakusoia hemen dabil saltxeatzen dio, Julen, eskerrak bigarren kafearen logoa duzula mikroaren azpian. Baina kaskoak horrela, kriston stikerrak ateratzeko moduan zaude. Bai. Nola zenituen? Arrazoi. Zituen hemen Goian. Askotan hemen jartzen ditut. Bai, egia da. Baina grazioso zaude horrela zauden. Nire gizartzeatik edo zerbaz. Indiokerrek ere agurtu du, Maialen, egunon Maialen dio Indiokerrek. Egunon Indioker zuri ere, denak agurtuta, danak orkestuta, az gaitezen gaurko bilera garantzitsu honekin, erabakia hartu behar du. Zein da? Erabaki bat, zein da? Kaferik hartzen ez duen jendearekin zer egin. Pakian bizitzen utzi. Bai. Az ikusi nun, TikTokeko bideo bat, zerbitzari batena, eta akabatzeko gogoa eman zidan. Nio nola gauden azkenen. Bai, tipoak esatezun, neri eskatzen diaten bakoitzean deskafeinatu bat, ze egiten dudan, kafeinarekin jarri. Eta... Gaualdi ez bizorratu pertsona horri. Gau eta gauza asko. Base honorre neska bat, erabiltzaian izena oraintxe, etzaite etorriko, TikToken, eta azaltzen zuen, zen nolako ondorioak ekartzitzakeen kafe bat kafeinarekin ateratzeak, kafeinari gabe eskatu izun norbaiti. Egia da, akaso kafeinadun batek ospitalera bidali bazaitu, ez duzula taberna batean kafe bat eskatzen, eta kubritzen zea, baina, kamarero batek hola bere kabuzera bakitzea guaiotismoagatik, eta uste tur badagoela... Baien kafe batek ez, baina jarrera horiek behin baino gehiotan ikusi ditugu, eta bada arriskutsua zen horbaitek esan dezake eskatu dezake zerbait, eta mesedez nik hau nahi dut, baina zainzuri gabe, eta kamarero batek esan dezake, baina hemen kejatzen, hemen ere eskaera berezikin, zainzurikin jarriko dut, eta ez da enteratuko, eta egian alergikoa zara, eta ospitalera. Zainzuri alergikoa zara. Ez ni alergiko naiz. Baina badakizue zer uste dut, badagoela hor komponente bat, ez dakit zerkin lotutakoa, ez dakit guaiotista dan, ze... Zer da guaiot? Guai bat zara. Guai bat, bale, nola kafea eskatu... Ez que guaiotista da... Bere hitz bat, ez? Bai, inigoren hitz. Bai, guaiotismoa. Bale. Bai, nola kafeak behar duen kafeinarekin, ez? Ze horrela da, eta badago hori igual eredu maskulino baten isla horatzean, ez? Kafea benetakoa. Eta bestela, mierda bat, eta nik ez dut jarriko, ez? Kolakaua grumoekin. Baina zuk imaginatzen duzu kamarero bat esaten, niri norbaitek eskatzen didanean ardo txuri bat, beltza ateratzen diot. Ez, luke hori planteatuko. Ez, bueno, ez dakit. Ez que, klaro, nola ez deten kafia hartzen, ez da eskatara zoiek. Baina uste dut dela, alkoholik gabeko garagardoa eskatzea bezala. Bai. Tani jartzen diot kaina normala, eta hor konpon. Ez da enteratuko, bai. Puntu hori, gauza batzuk, badaude, maila batean, alkola, kafea, ez da gizer, eta gero beste gauza batzuk dira, pixkat, como, hau da jende raritoaren kapritxituak. Ja. Eta... Bueno, bai, oza, ez dago ondo, baina zalde guin kontsumitzaile bezala. Brown sugar entzuten nahi gana kafeari botatzeko, azukre marroi, azukre beltza. Adibidez. Irukoa, teia bide. Zaine honi atopatzen un momentua. Horrek zaitu, ez zait bat ere interesatzen kontatzen ari zaren Inigo, ni etorri naiz, vengo a hablar de mi libro. Konturatu naiz, baina ez da izaratik iritsi garen ona. Nik uste Brown Sugar irakurri dezula da, kafean pentsatu ez horrelako zerbait, baina bueno. Aitortzat egin barizu, laugarrena da. Hori ere esanoa da? Ez da. Ez da. Bueno, bat esnearekin hartu dut. Bai, goldio. Ez da asko aldatzen. Nire jazta gaurkoz nahikoa da. Nahiko kafe. Gaurkoz, ze mendik amabita esan ezu? Ez. Gaurkoz nahiko kafe. Gaurko nahiko vale, bueno. Egunero lau kafe, esan zigun gure erizain maitatuak eta sexologia adituak, Idoia Xarmak, lau eguneko, zegoela pixkat parametro onargarrin barruan. Akaso lau ordutan ez tira hartu behar lau. Ja, igual. Bai, como una moto, eta kostean mendik, baina bueno. Gaurkoa salbuespen bada. Vale. Normalean, bigarren kafea amaitzen dut, 2 edo 3 kaferekin. Bueno, zte diferentzia. Ostra, ordu bete falta da. Ja, bueno, bai. Honen proiektzio egingo bagenu. Tira, Brown Sugar entzuten ari gara, eta Maialen Tellabide gaurko gaia... Gaur ez dakat galderarik. Bien! Ez da galderarik?
azterketarik ez! Venga, txalo bero bat niretzat. Eske baina kantutzarra bai, hori estaldatzen. Bueno, hori eske bestalaz nator. Osa, directamente. Gaur nahi dizuet hitz egin, disko ontaz. A ver, zein da nire kamera? Zure kamera da txiki hau. Bai. Ba, disko ontaz nahi dizuet hitz egin. Justo entzuten nahi geana dago aurreko diskoan, baina berdin dio. Nolabait hasi bernun asuntoa. Budu deitzen dan disko hau, por cierto, ez da D'Angelo, da D'Angelo. D'Angelo, egia da. Bai, D'Angelo. D'Angeloren budu diskoaz jardun nahi dizuet. Ze diska honek dauka kontekstu oso berezia, kontekstu musikal berezia, arrakasta handi izan zuen, da gero ondorio latzak baita ere. Orduan, digamos, eukidula disko honek arku guztia, arku dramatiko guztia. Baina, bueno, kontatzen dizuet dola pixka gainetik. Budu diska 2000 urteko, urtarrilaren 15 kaleratu zen, eta urte hortako Rhythm and Blues disko honenaren Grammy saria irabazizun. Electric Lady estudiotan grabatu zen osorik, badakigu zintzu dian estudio hauek, Nueva Yorken, hemen grabatu zuten izan berri izena barkatu? Electric Lady Studios. Nik ez ditut ezagutzen barkatu. Ba, Prince, Stevie Wonder, da honako artista hauek bertan grabatu dituzte behaien lan famatuenak, eta orduan, pues, bueno, da pixkat toki ikonikoa, hola, genero hortako musikarientzat, eta kontua da, 80ko hamarkada bigarren erdi hortan, estudioa pixkat abandonatuta zeon, Eta bueno, gero kontatuko izuet, zeinek hartu ez du, baina, bueno, gauza, kontua da, bertan grabatu zutela, eta nahiz eta diskako plantilla oso murriztua dan, jende asko ibilizan diskonen inguruan. Eta Soulquarians kolektibo musikalaren fruitu emankorrena izan zan, diskau. Eta nortzuk dira, Soulquarians kolektiboa. Ba, ber, 80 marreko hamarkada hip-hop mundua ubikatu berdeu, nola dauden bere izita West Coast eta East Coast. Bai, ondo inditut. Mendebaldeko eta ekialdeko... Mendebaldeko eta ekialdeko raperoak. Nik truko bat planteatu nuen behin bizitzan, gure hizkuntzekin, euskera gaztelera eta ingelesarekin bintzat funtzionatzen duena, eta letra eskubian jarri nuela. Ekialdea. Este, West. East. East, joder, nola nagon. Eta beste guztia bestaldera botanun. Vale, bai. Egia da, euskeraz ezkerra ere badokagula erekin, baina, bueno, behin jaden eskubian jarri duzula, eske, kontua, nik konturatu naiz, ezkerra eta eskubian arteko desberdintasuna ez dutela ondo egiten. Ja, daukezu, eskubi bat eta beste eskubia, edo ezker bat eta beste ezkerra. Ez, berdin dit. Osea, iritsi naiz puntu batera berdin ditela gauzak, eta gidatzekoan arazo bada, baina, bueno, da igual, hori beste kontu bada. Zara bakarra, jende askori gertatzen zaio, gidatzerakoan eskubitara eta ezkerretan, bai, ni behintzat bai. Kontua da, hori, hip-hoparen banaketa argia dago, eta beef handia dago behaien artean, de hecho, da garai hau pistola oso bizkorratatzen zuten garaia, eta, bueno, nahiko toksikoa eta desatsegina eta gauza guztiak presentziatu behar izatea, baina bueno. Tupac eta konpainia, bai. Bueno, kontua da, The Roots taldea agian ubikatzen dugu, Jimmy Fallonen taldea da, Jimmy Fallon, The Tonight Show with Jimmy Fallon, The Roots taldea dago bertan, eta garai hontan, The Roots ja, bazegoen martxan, eta bazeukaten behaien publikoa, baina ez zuten, etzian nabarmentzen gainontzeko, eta gatu zien pixkat entierra de nadie. Eta orduan, Questlove, bateria joleak Amir Thompson deitzen dena, honek esaten dugu, nik hemen zerbait egin behar dut honekin, ze nolabait destakatu egin behar dugu, nolabait nabarmendu bergea. Laragota 15ean, ez baldin manabi loker, D'Angeloren kasete bat pasazioten Brown Sugar diskakoa, Brown Sugar proiektuarena hasieran entzun duguna, eta entzun ondoren esan zuen, ostras, tipo honek gauzak desberdin egiten ditu. Ez dauka hain hip-hop gogorra, ez dauka hain soul gogorra. Agian hemendik dijoa asuntoa. 97 inguruan harremanetan jartzen dira, eta kontzertu baten ondoren, gainera, zegoen The Roots jotzen, Questlove baterian, eta publikoan zeuden D'Angelo eta bere alboan Erika Badu. Eta Erika Baduren inguruan hitz egin genuen, eta baita esan dizuen, bizitzan entzun dezuen gauza leunena zala Erika Badu, eta gaur gatoz bere alderdi, bere kontraparte maskulinoakin, ez? Más o menos, Mama's Gun diskoa Erika Badurena eta Budu
D'Angelorena pues, toki berdinean jaio zian, eta gainera elkarren artean kolaboratuz. Ordan, pues, bueno, Questlove festival batean ikusi nuen. Benetan! Ala, que guai! Belgikan Collage Cafe izeneko jaialdian dela musika urbano beltzaren jaialdi bat. Eta... Maravilla, ez? Ala, zen envidia de repente. Guapísimo. Oi, bueno, que suerte. Bueno, etortzen bada berriro joango gara. Bai, nik behintzat, bai. Bueno, en fin. Asuntoa. 97an sartzen dira Questlove, D'Angelo, J. Dilla, dala ekoizle bat, eta, bueno, hip-hop ekoizlea, eta James Poyser? Eta James Poyser sartzen dira Electric Lady estudiotan, eta azten dira ikasten. James Poyser teklista. Hori da, teklista dela. De hecho, orain The Roots taldean parte da. Azten dira ikasten Marvin Gaye, Josuz esangoet, James Brown, Jolin Leno esan dut oso bizkorda bainaztu zait. Isn't she lovely? Stevie Wonder. Stevie Wonder, Michael Jackson, hauek guztiak ikasten hasten dira, eta hemendik neo soul deitzen den genero berri bat ateratzen da, eta bueno, datuela importantea, Soulquarians deitzen dira, ze lau hauek akuario dira. Ara! Bai, mierda hauetan sinisten dute. Bai, akuario dira, baina ascendentean on. Sudau. Peña pila bat gainera. Osea, nik mierda hauetan ez dut sinisten. Eta berdin dit ofensiboa izatea. Sinistu ez dut jakiten, eta interesatuen jendeari ofensiboa egiten zaio, zuk ez jakitea zure ascendentean non daukazun. Bueno, aneri ofenditzen dit jendeak hortan sinistea, baina ez dut ezer esat. Bueno, orain aprobetxatu esateko, baina bueno, kontua da. Hemendik neo soul genero ateratzen dela, eta disko historikoak ateratzen, genero honen disko historikoak ateratzen dira. Pues, The Rootsen Things Fall Apart, 89an, Erika Baduren Mama's Gun 2000an, Commonen Like Water for Chocolate. Common. Barkatu, munduko pertsona sexiena da. Bueno, eta D'Angeloren Voodoo 2000an da azken hau da arrakastatxona da horraitik ekarri dizuet. Aian aurrera goitzen dugu beste diskaren bat, beste diska batei buruz. Eta orain entzuten egiana One More Gin. Baby, you got yours, I got mine. I hope you know that you can call me girl, things change. Yeah, yeah. If you wanna, we can catch up on some lost time. Gauzat, ez dizutena komentatu, aipatu ditut lau Soulquarian, diala, digamos, the OGs, originalak, baina horri inguruan dozena bat artista batu zian, pues, raperoak, musikariak, de hecho, bat oso garrantzitsua Roy Hargrove, itzen dugu beraren inguruan pixkata aurrerago, baina adibidez Roy Hargrove hori da jazeko trompetista bat, eta mugimendu honen barruan zegoen. Osa, izan zen komunitate oso polita, lan oso handia ekarri zuena, baina 5 urte bakarrik irauntzun, pues, ego arazoak direla eta gauza hobedanak, pues, entrevista bat, Questlofek esantzun gauza bat, pues, agian pixkat gaizki ulertuak, ez dakiz zer, argazki bat, eta dana pikuta juntzan. Eta gero Kanye West sartu zen tartean, gehiago, bueno, horrekin jadan esaten dugu, ez? Sartu zen pixkat gauzak beretzera, ez da? Bai, bere estiloan. Zentzu pixkat jartzea. Bere gaitasuna hori da, bai. Bai, hoi da. Eta asuntua da, zer daka Vooduk hain diska hona izateko, edo bintzat nire iritzi zain diska hona izateko, baina ez da nire iritzia bakarrik, baina bai, bada oso diska hona. Ez da diskutible. Grammy saria irabazi bali bazun urte hartan, pentsatzen dut, gutxienez, 10 bat pertsona egongo direla, zure iritzi bera dutenak. Bai, nik uste baietz, gainera, orain pixkat Y2K mugimendua dagoela pixkat bueltan, nik uste diska hauek ere berreskuratzen nahi diala. Barkatu Y2K izut ezagutzen. Year 2000. Oida. Y2K, year 2000. Ok. Jo que sé, Britney Spears, tximeletak, txilborra biztan, bratzak, nik eukin itu niro edo lau, ze traumatikoa bratzen asunto, baina, bueno, da igual. Zer dauka Vooduk? Lasei, Julen, nire bratz bilanabil. Ez dakizu zer dan bratz bat? Dara mazatogi minutu rekalkulando. Bratzak panpin batzu dira? Bai, buru handik. Espainia handiak. Ez da bakarrik enekiela, eske biletuta ere, sentsazio daukat lehenengo zari nintzela ikusten. Ez da, ez posible. Bueno, bai, zarrazea. Baina... Bromisa. Bai, bromis. Julen, da, isiliko naiz, ni baino urte de gazteo haiz, beraz... Isili da, Julen... Nire alde atertzeko nitxo. Bai, horretik ez esan nahi, baino iretzak hori izan dek. Isili-isili geoan, eta ike kobratuek. Bueno.
Jarraitzazue. Bueno. Etorriko aiz hemen, kolakau eskien. Bueno, nere alde esangoet nezitak gertu nahon, hemen, 30 urtetik bera daun bakarra ni naizela. Baina, bueno, da igual. Upa! Hemen, hemen bai arazoak, igual musika talde baten bizira opena baino gehiago. Neri zeituen datorkita, así que bertu. Bueno, koine ueste deituko dugu etordadin jau konpontzera. Baina mesedez, ez ezala ekarri Kenny G berarekin saxoa jotzera. Teia bidek orterismo krisi bat eukidezak eta hil momentuan. Begiztezan, hori da, gutxien kezkatzen ditena, Kenny Westekin. Zer dauka putuk, 3. aldiz? Plantilla murriztua dauka. Esan dizudan bezala, pues, Amir Questlove Thompson baterian, D'Angelo protagonista bezala egiten du abestu guztia, teklatua eta gitarra jotzen du baita ere, Pino Palladino, iruditzen zaitela izen maravilloso bat. Pino Palladino eta Charlie... Pino Palladino da Galileo Galilei bezala. Bai. Nola ditzen da? Giuseppe Henry Palladino, eta da galeskoa. Bai. Eta Charlie Hunter, basuan, Roy Hargrove trompetetan, eta fliskornoan, eta J. Dilla ekoizle modura. Hau da, digamos, disko osoa. Eta jazta. Osea, 5 pertsona hauek, disko bat egin dute. Listo, ez dago, badaude kolaborazio pare bat, baina ez dira neri etzizkit oso esanguratxok iruditzen. Kontua da, adibidez, grubaren eraikuntza inesaktoa dela zerbait oso berezia. Eta hemen, itxaron, hori gero jarriko dugu. Hemen, batez ere hemen bateria jotzen dezun tenok, zuk batez ere Julen, ea ze iruditzen zaizun hau, ze kontua da, ez doaz elkarrekin, baina elkarrekin doaz. Hemen, Questlovek esplikatzen du elkarrizketa baten, nola D'Angelok eskatu zion tempoa mugitzeko. Ingles ez dago, baina kontua da hori, eskatzen diola tempoa mugitzeko, eta berak esplikatu egiten du, jone egiten du. But then he dragged the beat behind me. And so now I got to program my mind to think, okay, this is the metronome. And now he wants me to play. Hau da, honeko 98 nahi gabe egiten duena, Ja, baina berari nahi eta eskatzen. Hor dago aldea. Bai. You know, I started having issues like, well, what if other drummers like... Bueno, pixat entzuleago gatzeko, metronomak markatzen du patroi estandar bat, musika estilo... Estandarra baino gehiago establea. Osea, demora guztian kolpeak momentu berdinean datu. Musika estilo gehienetan nolabait erabiltzen dena patroi modura, musika modernoan, pop rockean eta bar, bueno, tempo hau da, eta hor joan behar da, eta bateria joan behar du metronomoarekin, klik horrekin batera, eta bai, jende askori kosta egiten zaio elkarrekin joatea, baina naita mugitzea ere gauza zaila da, Hori izaten, gauza bada bateriak, baina gero beste horrekin batera joan behar dute. Ez, atzerago oraindik. Kontua, bateria bateria bitaren atzean doa, basua ez doa bateriarekin, eta pianista oraindik atzerago doa. Bueno, eta klista oraindik atzerago doa. Osea, ez doaz elkarrekin, eta zuk uginak ikusten bali mituzu horrez, kolpe bat beare bat abestean gainean, baina elkarrekin doaz. Eta honen adibidez, The Root temaren introa, entzun dezagun. Guztia atzerontzoa, guztia doa atzerontzoa. Oso groove guaia da. Oso interesgarria da, bai, oso eroso zoaz, alegia, ez dago sentsazio hori normalean musikari pasatzen zaigu, zerbait tempoan ez doanean, joan beharko lukeenean, eta ikusten zuenan gauzak mugitzen ari direla, ez erosotasuna sentiarazten dizula pixka bat, heldu zaitezte. Kaso honetan, harmoniosoa, nola bite ondo da? Oso naturala delako, osea, bilatzen da akats hori edo bilatzen da inesaktitude hori edo zehaztasun falta hori bilatzen da naturalagoa izan dadin. Ze bestela pertsonok, bai, metronomarekin jotzen praktikatu dezakezu nahi beste, baina egia da akatsa asko egiten direla bidean. Indiokerrek dio, Goiuriri asko gustatu zaio. Bai. Gaiztoa, Indioker. Ez que ni badakizu aurrekon esan genula frikismo gorenaren minutuak mugatuko nizkizuela,
bazpare horia guztiz sartzeko, Maialen milizia zelako, eta beste guztiok zibilak. Eta esan dut, hasi dira metronomoarekin eta bateriarekin, eta ari nintzen kalkulatzen frigismaren ze puntutan zaundet. Hala ez da hain friki hau. Horregatik. Hau zan sentitzea. Horregatik ari nintzela, tempoa sentitzea. neurtzen, menez, Bai, baina, zera, munduko pertsona sexienari buruz ari ginenean, Amir Queslofi buruz, Common. Common zare gira. Eta garen eretzat pixkat badaret de Angelo, baina, bueno, no pasa. Ordena ondo. Brazei buruz ari ginenean, Julen, da guk jakin ere zertzen, ordena ondo. Eta bapatean metronomo bat eta klik bat, eta ja etzaio interesatzen. Bueno, eta baita, ni baita erona musika zitzeitan ator, ordu metronoma buruz ere itzein berkoen. Claro, bai, baina. Nik ez dut esan ez, Gauza derra da metronomoa, Ez nago ados, baina bai, baina erabilin berdaz, hori txarrez, bai. Bueno, jarraitzen dugu, generoen nasketa, budu diskan. Influentzia pila bat ditu, leheno komentatu izuet, lehenengo urte eta pikua ikasten pasazutela, eta ikasketa eta ikerketa horiek guztiak diskoan entzun daitezke. Adibidez, pues ez dakit, abesti berdinean entzun ditzakezu funka, hip-hopa, rhythm and blues, soul pila bat, eta adibidez, guztia nahastuta, pues Chicken Grease abestia dago dela Princeri olako omenaldi txiki bat, entzun dezagun Chicken Grease. To the other side, but not the kid. See, I'm like that old bucket of Crisco that's sitting on top of the stove. Simmer, super sizzle like a thing. Now wait till the master dip. Let the others go first, so the butters won't miss. Fried till it's burned and crisp. See, we be cooking so the folks can raise their fists like this. Now you know how it's going down. Don't let your neck dip. Move your back and work your way down to your feet. Right there, baby. It's on your knee. Come on, everybody, let's. I just wanna put you down. Yeah. I just want y'all to get down. Yeah. Everybody come lay down. Kiston temazo, iruditzen zaita, baina, bueno, beste gabe. Influentzien nagusien artean daukagu Marvin Gaye, Prince, George Clinton, itzein nizuen George Clintonen inguruan hain dela asko Parliament Funkadelik taldeari buruz jardun nizuen ian, eta beste hainbat ere badaude. Baina, adibidez, Marvin Gaye gehien entzuten dan abestia da Sentiron diska, eta ez dakit, oso abesti polita iruditzen zait, entzun dezagun zatitxo bat, no ez edez? You can't disguise your emotion. You know that I see in your eyes. So to me, so at the time. Being the sun. Urbiltzen da pixka bat 70ko soinu ontara, ez? Agian, badago zerbait deitzen dizuen atentzioa, batez ere ahotsen gatik? Dileia naturala do, dileian kantatzen ari dira. Ez, eske D'Angelo da, denbora guztian. Denbora guztian bera da. Claro, bere gainetik. Eta nola soula dan, ez du esaktoa beste ahots bakoitza. Bere harmonizatu egiten du bere burua, baina ez ditu tempoan, ez ditu esakto egiten beti. Eta hau esan da, lotuko eturrengo zatiekin dela, arregloa. Abesti baten arregloa ez da digamos, nola, ze detaile ditun abesti horrek, abesti osoa izateko. Baterek egingo ditu hemen kolpe batzu, gero sartuko dira haizeak, eta haizeak izango dira tromboia, trompeta eta saxoa. Eta ez beste zerbait, ez hori da abesti bat arreglatzea, da? Hartzea, erabaki kompositiboiek, abestiaren egiturari afektatzen ez diotenak, baina abestia osotasunera eramaten dutenak, ez? Kasu hontan, plantilla murriztu bat izan da ere, abestiak oso beteta daude eta elementu pila bat daude. Eta adibidez, Sendiron abestian orain entzun deguna, koruak nik uste oso nabarmenak diala, bai melodia egiteko, bai erantzunak egiteko, denbora guztian erabiltzen ditu. Eta gainera, abesti guztietan daude koruak, guztietan da, pasa bat orkeston lana dago, bera, osea, vokalizazio aldetik eta hori guztia, gainera oso agudoak eta danetik dago. Baina, haizeak ere badaude.
oso sutilak, oso politak eta oso ondo jarrita. Eta hemen dago Roy Hargrove, leheno komentatu dizuedana, jazzeko musikaria da. Nik uste, jazzeko musikari bat proiektu hontan sartuta, sofistikazio puntu bat dagola, eta gauzak pixkat komplexutasunera iristen diala. Eta gainera soinu bereizgarria daka Roy Hargrovek, jazza entzuten degunok, alditugu bereizi nik uste Erres, Miles Davis, John Coltrane, Charlie Parker, segurazki Duke Ellington alditugu, daude pila bat bereizi alditugunak oso errez, soinuagatik bakarrik, eta Roy Hargrove hoietakoa da. Entzun dezagun, Spanish Jointen egiten ditun kontrapuntoak, eske baita hemen elementu klasikoak badaude, eta oso interesgarriak dira, eta entzun dezagun. Gotta get out of here. I'm in the dark and the light looks sincere. Yeah, crushed up the bed, no time left. Yeah, I'm a good day. Oh, it was complete. I found the pain, yeah, and the cloud of fire she won't cease to rain. Yeah, don't be bad, and a bad, yeah, a good day. Yeah. Something to me, got to be. So control the me. Oh, yeah, just won't do. Ez dakit nabaritu ezun, baina denbora guztian hor daude. Baina ez dute molestatzen, oso sutilak dira, atea berdianian ateratzen dira, melodikoa izan berduenean melodikoa da, erritmikoa izan berduenean erritmikoa da, super ondo egin da zerbait da, eta dira trompetak eta fliskornoa, eta da Roy Hargrove, ez daude gehiago, bera gainetik grabatu da, eta listo, orduan hori, elementu gutxi, baina oso ondo aprobetxatuta, eta horretik diskoa ez dakit berezia iruditzen zait, gogorarazten dit pixka bat Motomami, egia esan. Elementu oso gutxi, baina oso ondo eksplotatuta, eta, beti gertatzen den bezala, ja ezin da ezer gehiago asmatu, orduan, disko hau entzun da, Motomami ja etzait hain originala iruditzen. Baina, gauza hauek beti gertatzen dira, ez? Azkenean, 25 urte pasadia diska hontatik. Baina, disko hau bikaina da, baina badauka bere alde iluna, zeren famak presio nahiko altua izaten du orokorrean. Eta diskoaren promoziorako D'Angelo fizikoki asko prestatu zen, eta portadan ikusi daiteke, pare berriro erakusten dut, zelako txetatuta da hon. Zelako... Guaiotismoaren mailako kontzeptu bat, txetatuta. Gimnasiotik asko pasazan, eta bere sexapila edo bere irudia erabilizuten diska promozionatzeko. Eta hori kontran etorri zitzaion. Gainera, diskoak berak badaukak nahiko karga sexual handia abesti askotan. Dago abesti bat orain entzuten igerana, Untitled, How Does It Feel, bideoklipa grabatu zuten, eta honi esker egintzan diskoa oso famatu izan ere, bideoklipean biluzik azaltzen da, gerritik gora, plano oso gertukoak, arnasa, ez dakit horrelako vulnerabilitate sexual bat, objektu bilakatu zuena, eta benetan arazo psikologikoak ekarri zizkionak, izan ere, bazekien publikoak zer nahi zuen, eta eman nahi zion, baina aldi berean, objektu bat sentitzen, eta berak esatezun, ni musikaria naiz, ez naiz stripper bat. Dirua botatzera iritsi zian estenatoki gainean, berak diru hori itzuli egiten zuen, oso gaizki sentitzen, eta sexu ez, alkohol eta droga espiral baten sartu zen, autoistripu bat. Total, 12 urtez desagertuta egon zen, bere burua errekuperatzen, eta aterazun, 85an lehenengo diskoa, 2000an bigarren diskoa petatu intzuna, 2014an hirugarren diska. Jesu Kriston urte pila, hamarkada oso bat, publikotik aterata. Sexualizazio basatiak eta gauza bedanak badituelako ondorio oso larriak, nik uste. Atzo bertan Megan Foxek elkarrizketa batean, Megan Fox ez da abeslaria, baina bai sexualizazio basatiaren biktima, eta beste pertsona batengatik galdetu zioten, eta elkarrizketan berez musika jaialdi batean zegoen, bera entzule gisa, elkarrizketan nahiko informala zen, nahiko giro alaian, eta bapatean beste pertsona horretaz izketan esan zuen, bai, baina ikusten dut begietan distira duela,
Eta espero dut distira hori izaten jarraitzea zen niri kendu zidaten. Aspaldi, nik galdu nuen begietako distira hori duela 20 urte, eta horretaz ari zen, sexualizazioaren baitan, eta horrekin, eta pixkat tripak uzkurtu zitzaizkidan nola berez elkarrizketa alai eta giro lasai batean nola berak hori buruan egunero edukiko du ziurrenik, eta sexualizazio basati horren baitan, niri begiko distira lapurtu zidaten duela 20 urte. Bai, D'Angelok esaten du jekun emantzunei elkarrizketa baten, berak sentituen zuela, etzela bere lana baloratzen, baizik eta bera guapo egotea, sexy egotea, eta askotan kontzertuak atzeratzen zituen, abdominal batzuk ite zitulako, ez nago ez nago nahikoa markatua, ez dakizer, bigorexia punto batera iritsi zan asuntoa, oso kaltegarri izan zana, eta berak esatezun hori, benetan stripper sentitzen zala musikaria baino, eta arazo bat bilakatu zala pertsonalki. Eta horregatik erabakizula aldentzea, baita ere, hori, alkoholismo eta drogadikzioa arazotan sartzen zanean, ez zaudelako egon berdezuneako. Baina, entzun ez da, un tema zau, kriston tema da gauzak diazen bezala. Eta hoixe, nire partetik. Eskerrik asko, Maialen Tellabide, musika ona, musikatik aratago doazen hainbat egoera ere bai, eta tira, elkar lotzen diren ikasketak, ze hemen lotu zaizkigu, bai Erika badu, bai... Gazteleraz esaten da mesela, no doi puntada senilo, eta aurreko astian, hola pixkat, irekita utzi nun gauza bat karriko. Ui, errepaso imar... Guain dela, bi aste aipatu zenun gai bat, zantzen hon egun batean ekarriko duz, eta nizain nago, Dibena, lasai. Baina ez da torrori, beste goza. Bueno, baina hori iritsiko da nizait. Maialen Tellabide, mila esker, eta... Txoin, anaiz gatu hemen arkakuso entzuten, ez estela ez entzuten inoiz. Noski gara zaitez gela. Ni hemen isili baina entzuten. Gaurko gaia da, escape roomak, ordaindutako porrak eta jaen. Azeitunak. Azeitunak? Jaen, mortadela azeitu dena dauna zugero, espinigo. Ez, egia da, eta falta motatzen duen mortadela azeitu duna dauna. Zet inoiz probatu. Hori nahi zuela, nik behin. Eta ona? Bueno. Arkakuso, egunon? Kaixo egunon, zer moduz? Kaixo. Zuk ezain ondo, akaso ez, baina hainbestean esango dugu. Bai, ni oso ongi nago, zer larun batean, ez ban oso jarraiten ez duzu jakingo, baina zeitz festen egon nintzen. Badakigu, esan duzulako zure maite dutean, eta gure entzule guzti elkarbanatu diegulako. Arkakuso. Duela ordu bat eta 20 piku minutu izan dago. Baina ondo, Bestela, dena ondo. Bai, zoragarri. Igual mortadela aceituna duna eta fosforo pixkat jarriko dizu. Baina hemen, Julen, zeitz festen egon zinean? Ez. Inigo, zeitz festen egon zinean? Ez. Maialen Tellabide, zeitz festen egon zinean? Ez. Goiure zeiza, zeitz festen egon zinean? Ez. Beraz, Arkakuso kontatu. Ze hemen barrutik ezagutu zuen bakarra, zu izan zinen. Egon nintzen oso gustora. Lehenengo edizioan egon nintzen, eta esaten nuen, lagun batek izango luken bezala, recuerdos de Vietnam. Lehenengo nahiko desastrosoa izan zen egia esan. Baina, aurtengoa, egin dute lan itzela hobetzeko guztia, orduan, etzegoen arazorik ez kolekin, ez ezer hori bai esan beharra daukat, joan ginenean, iritsi ginela Iruñetik kotxez, ze kotxean joan ginen, eta bazegoen kriston kola, baina kriston kola jendeak pasazuela ordu bete zain. Bai, sartzeko. Se supone, 10:00 irekitzen zutela ateak, baina jendea joan zen zertara, zuzenean Gatiburen kontzertura. Orduan pilatu zen mundu guztia, kola egiten, ze trukatu bertzen dituen sarrerak pultseratxoaren gatik. Eta zer rutan zen Gatiburen kontzertua? 12 uste dut, 11, 12,
Osea, 12 etzen iritsiko, baina hori, 12 gu iritsi ginen, eta bazegoen kriston kola. Baina, bueno, dena den, oso guai, hemendikan nire mirespen osoa bertan lanean egon ziren guztiei, eta horretik antolatzen ibili diren guztiei, eta bereziki ere Julen Hernandezi, berari esker, esperientzia gozatzeko aukera izan nuelako. Eta, bueno, kontzertuak oso top. Esan beharra daukat, Goiuri, oraindikan ez nuela Izaro zuzenean ikusteko aukerarik izan, eta izan zen marabila bat. Bueno. Produkzio aldetik gehien gustatu zitzaidana, eta oso apostu interesgarria euskal... Mugikorraren azeiru ditu zitzaizun? Brutala! Arkakuxo, badakizu eneko aritza soinu teknikariak zer esaten dion Izarori mikrofonoarekin egiteko? Txiste badago. A ber. Fuerteago abestu behar duenean, normalean egiten du Izaro, pixkat mikrotik urrundu eta beste testura bat bilatu, eta Janus Lester entuz ari gara, Janusek ere egiten du, Izarorekin kantatzen duenean, urruntzen du. Bueno, mikroarekiko distantzia bada gauza garrantzitsu bat soinuaren orekarako. Horregatik, nik ere eskatu behar dizut zuri, zure mikrofonarekiko distantzia pixka bat kontrolatzea, ze arizea, aurrea, horrelako, Nabiela hemen faterarekin ez dakidela zer egin konpresore basartu da zer egin. Barkatu. Jarriko naiz horrela ez mugitzeko. Inigo, eman dizkiozu rotondai, 3 bueltan. Ja, sobrau. Badiru dizu ni. Baina... Nole gartzen den Geminis zarela. Goxo. Nabaritzen da Geminis naizela eta dauketela ilargia Aquarion. Hori ja ezakit. Eta tendentzia pizti zen. Bueno, kontua da. Bulegoren kontzertua ere oso top, eta bakizu ez ere egon zen oso top ere. Euskal Travestien showa. Bai, eta pena eman zidan, ze galdu nuen Fillas de Cassandraren kontzertua, baina esan diate oso ongi egon zela. Eta super gomendagarria. Eta gero, pasatu zitegon beste gauza bat, Merina Gris ikusten egon ginen, estenatokitik nahiko gertu, eta bateria entzuten zen piat, osea, rollo, egiten zizkizutela dardar, kasi hilek eta sudurrek egiten zizu, bai, eta zen oso graziosoa. Hori, Merina Grisen kontzertuetan beti gertatzen da. Claro, Merina Grisen kontzertuan, bai, Merina Grisen kontzertuetan hori asko gertatzen da, bai, egia da. Negon, indiokerren galderarekin horzai botatzeko arkakus hori, eta nahiz konturatu. Indezu 80 minutu bat. Egin dut 80 minutu bat. Neon pentsatzen, indiokerren galdera botako diotarkakus hori, baina bukatzen duenean, eta zeiz, eta orduan baxia juntzait. Bai, ni Merina Grisen zuzeneko pare baten egon naiz, eta egia da, bai, astintzen dizula, igual sudur zuloetako azala eta hilek baino gehiago, astintzen dizkizu pixka barrenak, Aizu, galdetu arkakuxok hemen, barkatu arkakuxo, galdetu du indiokerrekea, zer moduz zu, oso. Bazen Euskal Herrian jotzen zuen azkeneko kontzertua, ezakit taldea jarraitzen duzuen, noiz baita entzun duzuen, baina ja laster musika utziko dute, erretiratuko dira. Orduan, bazen azken aurrekoa, Dela Porteren aurretik estenatokia handian, nola baita izatearen aztien estenatokian, eta esan dudan bezala kotxez joan ginen nigidatzen nuen, eta azkenean egun osoa pasatu ondoren, nire helburua zen pixkat behintzat geratzea Zoren kontzertuan, baina azkenean hain leher eginda geunden, ordu bete eta erdi pasako bidaia genuen bueltan egiteko etxera, erabaki genuela bulego bukatuta etxera bueltatzea. Eta beraz, ez duen ikusi. Baina, beti bezala, primeran egon gozen. Bueno, bulegotik atera eta etxera joan zen, baina ez digu oso ondo argitu opor ordainduekin zer esan nahi duen. Bai, zuek izan dituzuen lanetan, izan dituzue opor ordainduak. Baina nik hemen zalantza badaukat. Zer da opor ordaindua zer da? Vacaciones pagadas. Osa, en plan, rollo, eskaintza bat irakurtzen duzuenean, adibidez LinkedInen o Infojobsen o lako plataformetan, edo plataforma publiko horietan.
sinonimo, osea, berez edozein langilek bere kontratuan okibarko luken opor eskubidearen pareko zerbait eta zari zara, edo oporraldia bidaia hegazkina eta hotela ordaintzen dizuten opor ordaindu batuta zari zara? Oso ongi, oso interesgarria galdera, ze, klaro, badago pertsona bat, brasilera oporretan joan zela, lan berri batetara sartu ondoren, eta zer uste zuen, eskubide horretaz baino, ari zela bere oporrak ordainduko zizkiotela. Orduan, pues joan zen brasilera 20 urteko argentinar bat, eta TikToken azaldu zuenaren... Pero si vos me dijiste que la vacación estaba pagada. Zuenaren arabera, pues, jefeak, azaltzen zuen, bapatean, oporretatik bueltan, kontatu ziola izan zela dena mundiala, espektakularra, lehenengo aldia zela gazkinez bidaiatzen zuela hostela, vamos, maravillosoa. Eta bapatean... Tipoa, jatorra, oporrak ordaintzen zioten eta hotel batia berren, hostel batia juntzen ordorn batean loitera. Horrendik ordua esartzen, hariko da gizara joa. Eta... Menudo quilombo. Eta bapatean... Kontxa de tu madre. Jefeak ikusten du ekartzen diola tikets batzuk, en plan, pues... Egaldiarena, hostelarena, bazkariarena... Ternura ikaragarri sortzen dit da pena ere, bai. Nausik pasako ditu 20 urte anekdotau kontatzen. Etorri zitzaidan hau honekin... Berez ona da. De hecho, esan omen zuen. Hainbesteko gasto ez egiteko enpresari, joango nez hostel batetara. Hori ba. Ai, ama, pertsona hori ezin dugu... Kosita. Bai, kosita, gonbidatu gu afaltzera, gehiagorako ez dugu maten baina afaltzera bintzat. Brasildik etorri barbalin badu afaltzeko... Igual baitare baduzka cenas pagadas. Uzen un brasilera oporrak egin zitula. Ez. Bai, brasilera oporrak egin zitu, argentinarra da tipoa, eta, bueno, esan behar dut, bere nagusiak, bai aipatzen zuela, esan duzuen bezala, kriston kilombo batean sartua zela, ordaindu behar duela, baina lagunduko dutela ze es un 10 de persona. Un 10 de persona. A ber, egia da gaizki ulertuak egon daitezkela. Niri ez zait horrelakori gertatu, baina bai behin gertatu zitzaidala txiki-txikian nintzenean, niri barbiak asko gustatzen zitzaizkidan. Eta joan nintzen denda batera, eta klaro, etxean euskeraz eta horrela, orduan, gaztelaniazko esamolde batzuk edo joera batzuk ez dituzu ulertzen, eta dendara joan, eta dendakoak esan zidan, nire amari esan zion, esta es la última Barbie. Horrek esan nahi zuen, atera berri duten Barbia dela, eta nik la última, azkena, ja ez da historian Barbie gehiago egongo, eta negar batean hasi nintzen dendan. Eta dendariak eta nire amak ez zuten ulertzen, beraientzat, gauza ona zen, ez? Gatoz erostera, Barbirik berriena. Ez daude supermodan, goiuri. Eta umean egarrez, ulertu zuerako, última Barbie, ez da oia Barbie gehiago izia. Egongo etorkizunean ere ez da egongo Barbirik. Beraz, nik ere gaizki ulertuak izan ditut hizkuntzarekin, beraz. Baina, gero betxera izan nahi, que igual tiponek apropos eindula tontuana, ez? Ez dut uste. Izan liteke, baina nahi dugu pentsatu ez. Ez du gori pentsatu nahi. Pixkat, bai, Cariño diogu. Nola izena badakigu iruña? Inocente izan dela, ez? Justo kendu dut albistaren toki. Badituko diogu Marcelo. Akaso ordaindu igual egin dizkiot, Marcelo. Akaso enpresak ordaindu igual egin dizkio? Lagunduk behar diotela ordaintzen, ez? Hori da. Lagundu behar diotela ordaintzen. Tipa makina badala eta... Ai, ama. Inozentia, baitxa. Lanpostu batean, jarri behar izateak, mezuan, oporrak ordaindu egiten direla, horrek esan nahi du, edo adierazgarri da, ze prekarizazio eta ze egoera eskasian gauden. Baina nahiko orokortua dago, nik ikusi dute eskaintza askotan. Bai, hori da, esatea bezala ere, izango dituzula txeke de comida, o no seke, en plan, enpresan jateko aukera izango duzula jartzeko, total, dela enpresan ordu gehiago sartzeko
Aitzaki bat. Aitzakia. Bai. Nik eukietut vakaziones pagadas aurreko urtean, eta baina autonomoa naizela, ja, vakaziones ere ez dazkat. Hori da kontu, autonomo izan garen ontzako, nahiko kontzeptu simplea da. Bueno, bai. Ez dauzkazu edo badauzkazu, ez? Segun zure egoera. Igual, autonomo zara, ez zara, edo egiten dituzu, baina egia da ez dagoela lanik egin gabe ingresoa mantenduko duen ordainketa. Total. Bueno, hau ere, autonomoen artean pedagogia pixkat egin beharko litzateke, eta hau ere beste modu eta planteatu. Baina egia da, autonomoa prekarizatuta dagoen enean, eta autonomo izate askotan oso gogorra den enean, hor oso zaila da. Baina autonomoen artean ez badago gauza bat oso gaizki egiten dena, eta da soldata batez finkatzea kontu korronte batera aparte. Hori ez da egiten orokorrean, eta hori egin beharko litzateke, eta nik duela gutxi edo bezarena. Lagun gazte batek galdetu zidan, aizu hau nahiz pentsatzen, da zen, bara, eseri hor, hartu paper bat. Eta esplikazioen nire autonomoa astapenak nola izan ziren, eta ze uste nuen egin behartzela, eta berez hori ondo egiten baduzu, eta zure bizitza espalin badu ekonomikoki hain gaizki eta soldata baterako ematen badu normal, horrek opor eskubidea eman barko lizuke. Baina autoesplotazioaren trampan erortzea oso erresa da, eta egia normalean edo askotan autonomo askok nahiko lan dutela bere kabuz, ez? Orduan, bueno, baina bai da pixkat horre pedagogia egin behar da, eta hori ez digute inun erakutsi. Eta autonomo sarrera hori izaten da pixkat abentura bat. Zoaz Brasiliera eta bueltan ikusiko dugu. Ez digute erakusten, etzaielako komeni. Bueno, baina... Ze asko ze hobeagoa da sistema kapitalistaren zure esklabu bilakatzea. Orduan, pues bueno. Orokorrean hezkuntza finantziero gutxi dago eta ez dakit dena den nola esan dezu etzaielako komeni. Ez dakit hori den, Ni uneko untziur. Bere kabuz ez dakit, errenta aitorpena egiten ere ez digute erakusten. Eta erakutsen. Bueno, baina adibidez, baitare alkiler bateko kontratuak nolakoa izan behar du. Ni azkeneko aldiz mudatu nintzanean Iruñan, gure alkilerreko kontratuan 5 klausula ilegal zeuden. Eta beiratzeko gogoa mantzitelako, ze bestela kontratu ilegal bat sinatzen gunden, ez daukana inolako vigentziarik. Eta depende zegoera dagoen hiri horretan, ni egon naiz alokairu batean, kontratan ere klausula ilegal bat zegoena, baina ezin nionuko egin kontratu horri, ez zegoelako herrian beste etxerik prezio horretan. Horretik, ezagutza faltak badauzka bere... Bai, bere arrazoiak ere bai. Bai, hori da barkatu. Badagoela autoantolakuntza kontu bat ere. Bueno, beste autonomo batek igual azaldi ezazukena edo igual jakin marko genukena. Barkatu Iruin esan? Ez, bai, hori ere nik lotzen dut kritikotasun mailarekin edo falta horrekin, ez? Ze interes handiak daude kateatzeko sare sozial jakinetan scroll egiten eta irensten hor hartzen dugun informazio guztia eta ezagian geratzen eta esaten, hau gertatzen ari da, banoek informazio gehiago bilatzera. Edo, inkluso, banoa, txio honetan klik egitera eta sartzera benetan zer esaten duen albisteak eta ez nez titularrarekin geratuko. Edo bideoan. Bai, hor ere, pentsatzen gaur egun ikastetxetan akaso zertxo bait gehiago landuko dutela gaitasun kritiko hori, edo bintzat kontziente izango dire irakasleak, ez dakit, baina, bai, hor ere falta da. Aipatu duzulen bazkari txekeena, eta hor badaude ere lantoki batzuk, ez zatizuek, bueno, hemen inguruan bazkaltzeko tokirik ez dago gertu, baina hemen bertan bazkal dezakezu, hori bai. Eguneroko bazkariak kobratuko dizu 18 edo 20 euro, eta gainera enpresak negozioa ere, etekine ateratzen dio, catering edo bazkari zerbitzu horri. Horrelakoak ere gertatzen dira. Bai, bueno, baina bakigu, sistema eta mizigan ustelduta da. Edo zen momentuten sua emango diote edifizio bat, iman txontan, baina, bueno, oza... Abixatu, Munduari izu Frantziera jun, zerta? Munduari izu eman eta frantziera jun, hori... Frantzesez beteta da, hori gureriko eta... Baina, bueno, en fin... Bueno, hemen arkagusio plantutuen gaien artean egin beste bat, eta hau lan esplotazioarekin lotuta dagoen ez dakit, baina lan txanda amaitu eta ateratzerako escape room bat egin beharra. Bai, zuek escape roomen batean egon zarete. Bai, behin baino gehiagoten. Guztiak ebita huin ditut, así que ez.
Eta Ni bai. zemuz? Nik uste dut ez, orain memoriten nabil, baina ez Nola uste uste dut. dut? Jakin beharko zen. Hainbeste escape room kontatu dizkidate, batzutan Zure egin dituzula. Irudia daukadala. Ni ez. Behin egindakoa naiz escape room bat. Ai ama, naiz joratzen. Ni ez, beldurra ematen dit. Segi. Nik bat baino gehiago eta batzuk, beste batzuk baino gehiago disfrutatu ditut. Bueno, ez dakigu pertsona batek disfrutatu gote zuen escape room horretaz, baina behin escape rooma bukatu eta hasi zen korrika, itxi zien atea escape roomeko langileei, kate bat jarri edo kandau batekin eta sartu zizkien instrukzioak langileak escape room bat egin zezaten. Ala, gran hermano, baina en plan al revés. Errepikatu hau zen galdu naiz, Nola egin? Imaginatu, escape room batean zaudete lanean, bukatzen da zerbitzua, ez? Ateratzen dira, ez dira ateratzen, eta hoietako bat... Markatu iruñe, baina pixkat, igual entzuleren bat nire zain enpanatu dengo delako. Zuzara escape room enpresa horretako langilea. Zuzara escape roomea gozatzera doanari laguntzen diozun hori. Edo garbitzailea izan zaitezke. Justu lagundu ez, baina edo, hor zaudena. Eta bukatu dira saio guztiak eta isteko ordua da escape rooma. Bukatu du zerbitzu horrek. Osea, sartu dira talde bat, escape rooma egin dute eta badoaz. Eta hoietako azkenak izten du atea, kate batekin eta kandau batekin, eta sartzen du atearen azpialdetik instrukzio batzuk escape roomeko langileek bertatik ateratzeko egin beharko dutena. Mastermind. Zegai, baiketa da. Mastermind iruditzen zait. Eta zer jontzea, escape rooma egiten zenun bitartean, bestelako trampak eta pistak uzten amaieran... Kiston planifikazioa da, bai? Gainera ez omen zen lehenengo aldia saiatzen zela, eta lortu zuten ez irtetea lasai asko ez omen zuten salatuko. Baina, pixkat egingo dut off topic, uste dut Goiurik aipatu duela Gran Hermanoren buelta ematea, justo... Nik esan dut. Barkatu maiale. Justo, TikToken lehen bideoak ikusten ebilela, enteratu naiz The Office telesailak mundu horretan inspiratutako telesail berria egingo duela, eta justo bideo horretako tipoak esaten zuen guai legokela telesail hori izatea The Office faltsu dokumental hori grabatzen zegoen produktoraren dokumentala izatea. Inigoren aurpegia. Ni nago flipatzen Maialenen emozioarekin. Osea, Maialen dago flipatzen Erika Badurekin kolabo bat egiten balego bezala. Es que The Officeen oso fana naiz. Oso fana. Baina, bai. One night of magic rush, the start a simple touch, one night to push us. Bueno, eta amaitu horretik, ja amabiak bueltan ditugula, escape room hortako langileek lortu altzuten escape rooma. Bai, eta horregatik ez zutela salatu. Ez zutela salatu horregatik. Egunon, Inigo! Egunon, Euskal Herria! Arera escape roometik ateratzen saiatzen. Gezurra diru, hilau kafe. Vale, gaur hori ingo izuet, orain ni aterako nahi zemendik, eta atea itxiko dut, eta ateratzen zareten estudiotik. Bueno, berdako piano bat, baju bat, gitarra bat, ampliak. Nik tortilla dakaten, Tortilla daukagu, igual atera horretik disko bat grabatu du. Igual, bai. Bigarren kafea sessions. Julen goikotxo arbe oso. Ondo paso aporretan, Aio, eskerrik asko. Intxibili, Bai, berdin. Askotan kontatu, illa ane ondako itzala eta kontu hiek. Hombre, naskatu erartzeko zutek. Maialen teia bide datorren aste arte? Zaindu zaitezte. Kasi dete aste arte esaten, ez da erresa. Goiure zizarandia, bihar arte! Ja, ez. Entzuleok, bihar baten ben izango gara. Eta moldatuko gara. Arkakuxo, zuri ere datorren aste arte, Txintxibili, eta Jose Gonzalezen Heartbeats honekin. Bagoaz gu, izan ondo! Adio! Hori bai, geratu ere informazioa baitator oraintxe, eguerdiko 12:00.
Keep calm and bigarren kafea.